ongi etorri podcastera, hau grazia da, beraz, ongi etorri graziara. Si no estás entendiendo esto, hay subtítulos, o sea que no voy a volver a hablar en castellano. Eta, bueno, podcasta hasi aurretik kontestu pixka bat eman behar dudala uste dut, ordan, hau, kontestu hori, hau da. Zer da grazia, ez? Hori saiatuko gara, bueno, ez gara hori argitzen saiatuko, ze badakigu grazia zer den, eta ezin dugula zer den azaldu, así que hori alde batera utzita, grazia izango da, komikoak elkarrizketatzeko asmatu dudan aitzaki bat. Eta aitzaki horretan, edo aitzaki horrenpean, egingo duguna izango da, komiko bakoitzak, bere laneko lagin bat aukeratuko du, ez? Blokeren bat, edo sketchen bat, edo nahi duena, erabakiko du, eta horri buruzko galderak egingo dizkiot nik, eta bloke zehatz horri buruz hitz egingo dugu, kasu honetan, 2 orduz, ia. Lehenengo gonbidatua Antxon Telleria da, eta bere lehen espeziala, Nekatutak, euskeraz egindako lehen espeziala, irekitzen duen blokeari buruz hitz egingo dugu, WhatsApp taldeen inguruan hitz egiten duena, eta gero, bueno, baditu hartzen ditu beste bide batzuk ere. Ordan horri buruz hitz egingo dugu, kontestu pixka bat emateagatik, grabaketa hau aspaldikoa da, urrian grabatu genuen, justo Antxonen bigarren showa Nafarroko Antzerki Eskolan egin behar zuen arratsalde horretan, nik irekin nion show hori, izan nintzen teloneroa nolabait, eta hori arratsaldean zen, goiz horretan elkartu ginen grabatzeko. Eta uste dut hori dela pixka bat, kanpoan grabatzen ari naiz ikusteko ere beste egun batean dela, ze hemen, bueno, zerua nahiko garbi dago, eguzkiak jotzen dit aurpegian, eta ikusteko beste egun bat dela grabaketan, bueno, ikusiko duzuenez nahiko euritsua zegoen eguna, eta bueno, nik ez nekien gauzak ongi grabatzen, kontraluz, zara eta pixka bat erentzuten da, hemen ere ziur orain haizea sartzen ari dela eta gian hau berriz grabatu beharko dut, eta hori, dekorazio aldetik ere saiatu nintzen pixka bat espazioa komediarekin zerikusia duten gauzez betetzen, baina nik uste okerrago izan zela, eta hau bukatuko dut ja, ze haizea gehiagik estaltzen ari da, ziurenik esaten ari nahitzena. Beraz, zuekin, bueno, itxoin, aurretik promozio pixka bat egin behar dut, aste honetan, ostegunean, 24an, hasiko da ETV baten Limbo, bueno, ni gidoilaria izan naiz programan eta ikusi beharko duzue, jakiteko nolakoa den. Eta ekainaren 7an, larun bata da, eta eguerdiko ordu batetan, Madrilen egongo naiz, komedia espainolez egiten. Hemen bizi naizelako hau Madrilen grabatu dut. Orduan, hori da pixka bat. Hemendik aurrera programa gehiago egingo ditut beste hizkuntza batzuetan ere, baina gaurkoa Antxonekin euskeraz. Beraz, bueno, zuekin Antxon Telleria. Oso pasako dugu. Egun berezia gaurkoa, Gehiago da, nizait bururatzen, ez da iruditzen zaizuen, jende majo asko hemen, ez hainbeste. Hain egun berezia seinalatu izan da gaurkoa, ez da iruditzen zaizuen, egingo bagenu pixka bat hemengoa, betirako luzatu dain eta, hemengo vibrazio berezi hau, egingo bagenu, ez da iruditzen zaizuen, WhatsApp talde bat, 500 lagun sartu eta ditzegin igual gure artean, emoji batzuk bidali, ez du egingo igual, zuen erreakzio batik, ez du egingo, oso ondo. Ja, uste dut inork ez daukala bere kapritxoen artean hori, ez da? Hartuko nuke beste WhatsApp talde bat. Beste bat. Ez bat obsesionatuta nauka kontu honek egia zan, bueno, WhatsAppa gure artera iritsi zela ja urte batzuk, badira, lehenteia. Baina kuriosoa da ere, etengabe, nola mantentzen dugun talde berriak, sortzeko joera hori, mania hori esango nuke egia, ezta? Zertarako? Ze eskaintzen du WhatsApp talde batek, ezta? WhatsApp talde batek aukera ematen dizu, jendeari banan-bana molestatu beharrean, jendeari molestatzeko, baina modu kolektiboan edo, nolabait. Bakitu, mezu bakarra idatzita, igual dauzkazu azerre, 50 persona, kolpetik. Lasai. Gure txakurrak 5 urte bete ditu gaur. Zorionak, bizkor.
niri ze hostia importa zait, zure txakurra, badakizu hori da? 5 urte, txakurren kasuan egin behar da gainera biderketa, 5 bider... Ari nahi zazerretzen dira. Orduan oso ohikoa, sentitzen duzu, WhatsApp talde hori uzteko gogoa. Baina ez da erraza, WhatsApp talde bat uztea, ez ere kontutan hartuta gauzuk alde egiten duzu, baina jende horrek hor jarraitzen du. Hizketan. Akaso zutaz. Zuk ezakizu hori, alde egin duzu. Orduan, badago teknika bat eta partekatu nahi duzuekin. WhatsApp talde bat utzi nahiko bazen dute, asko zobe izaten da taldea horrela zuzenean utzi barrean. Zuek itxaron pixka bat, itxaron apurtxo bat, beste norbaitek taldea utzi arte, eta bere atzetik, zuzen itxatxita, Haizu txirrindulariak eta aerodinamikaren mogi dau, zu jarri hor, eta alde egin. Ze puta semea beti da lehenbizikoa. Xabierrek taldea utzi du. Xabier da puta seme bat, zu bere atzetik. Igual, atera aurretik zuk ere esan. Xabier puta seme bat. Eta gero, zu atera. Edu. Zuzenean ere utzi ditu taldeak. Ia da hori. Mira, bazegoen bat, bereziki gorrotu nuena. Zenituen taldekideak oso ondo ezagutzen, enekin zer egiten nuen nikor. Orduan esan nuen, bani banoa, ja, hemendik. Zega taldearen izenak ere eragiten zidan amorro puntu bat. Familia. Bani banoa. Talata guztiz ere WhatsApp talde gehiago, etengabe talde berriak, zertarako planak egiteko igual. Planak egiteko. DBH-ko ikasle hoien afaria. Ikasle hoien, igual, atxeri gabe idatzita, zer duzu oso ondo pasako dugu, afari honetan, zalantzari gabe. DBH-ko errepikatzaileen afaria, ez talde bat, no? Igual DBH, atxeri gabe idatzita. Nagoitza ditu bere akatsak, bagizu. Hori da plana, ez dakit jabetu zarete, baina oinarrian, beti plana, aspaldiko partez lagun talde bat elkartzea bada, lehenbiziko urratsa, beti da WhatsApp talde bat egitea, beti da hori. Beste adibide bat, eta bueltatuko balitz. Edango dut pizka bat, igual. Ados. Kontuz editatu genezak zati hori, eta txaloa jarri zuzenean. Eta bueltatuko bali. Esan nahi dut, uste dut adibideak zentzua daukala, Esan nahi dut. Eta bueltatuko balitz, ez dut nik alakorik nahi. Hau esaten dut beti oso suabe, zergatik, ez dut nahi, baina ez dut oso altu ere, esan nahi. Eta bueltatuko balitz, dinot, lehenbiziko urrats logikoena litzatekela, WhatsApp talde bat egitea, Eta hitz egin pixka bat jendearekin, espaldiko partez. ¿Qué pasa, Gudaris? ¿Todo bien o qué? ¿Volvemos y tal? Eta WhatsApp taldea, imaginatu hori, ez da? Baina nola jarriko dute izen hori gaur egun poliziak dena kontrolatzen duta. No, igual, eta, igual, H-rekin idatzita. Eskat, Heta. Eskat, artistikoa, finagoa. Hortxe, pakete bat. Bueno, kontuz, badago beste aukera bat, kasu beti ere hipotetiko horretan, eta bueltatuko balitz. Eta taldea berri zendatzeko, erabiliko balute, badakizun autoko matrikuletako sistema hau, tengabe urrengo letra jartzearen ez da,
teknikoki, etaren hurrengo modeloa litzateke ETB. Oso kuriosoa hau egia esan, Nahiko kuriosoa. ETB talde armatua, imaginatu. Oraingoa baino are beldurgarriagoa. Bueno, da igual beste modus operandi batekin, baita ere, ezta? Igual ETB talde armatua. Igual atentatu bakarra egin, grabatu, eta errepikapenak bota. Bueno, Antxon Telleria. Bainat. Azera bat. Bai, azteko modu batan, ikuste jendeak ja ikusi duela blokea. Gutxi gora bera. Hortik gatoz, orduan. Nahi baduzu, bai. Begira, Piskat, bueno, irekita dago bere, Osea, podcastak ez dauka izenik, piloto bat da, ezakit. Ja. Nola aterako den, orduan. Ni zure esanetara. Proposamena. Zure esanetara erabat. Vale, ba... Eta oso pozik aldi berean. Jode, podcast baten lehenbiziko atalean egotea. Jode. Gero igual jasoko dituzu 1000 sari podcast honi esker, eta... Eta honi esker izango da bakarrik. Bueno, honi... Segun Azeira eman genion hemen, behintzat. WhatsApp taldeak, berez. WhatsApp taldeak. Osea, titularra hori da. Bai. Hortik hasten gara. Bloke horren izena da WhatsApp taldeak. Bai. Hori, setlistean horrela zenukan, WhatsApp taldeak Nik edo. uste dut orduan setlistaren kontzeptua denuela ezagutzen nuen kontzertuetatik, eta baina komedian, gaitegia baneugan nik buruan, baina oso haseratik izan zen ez, dena goitibera idatzitako ikuskizun bat, ja oso argi nauzkan blokeak eta ordenak, eta... Osea, beti izan du orden berdina. Bai. Hau izan zen nire lehenbiziko ikuskizuna, eta zentzu hortan denboran aurrera ginala jabetu naiz. Bueno, ikasi ditut gauza gehiago. Eta bai, igual lana blokeka antolatzearen kontua, eta orain probatu, Hori da, prozesua zein izan zen, ze normalean, jendeak egiten duena izaten da, zati txikiak probatzen hasi, probalekutan, openetan, eta publiko gutxirekin, merkeago, pixkat, ikusteko txisteak ondatatzen diren edo ez, baina... Eta gero joan, ez da? Kontua da... Leheneko egiten nuenean nola... Bai, eta erabat zirkunstantziala aldi berean, zenik sentitu nuen, bada garaia zerbait egiteko, pandemian ginen, eta Euskal Herrian, zen dut, ez zegoen probatzeko, probatu zitezken gauza asko, baina komedia probatu, ezin zen probatu, eta orduan... Noski, barre librea ere, pandemia ondoren hasi zen, ez? Ez, bai, ondoren hasi zen hori da 2008ko martxoa apirila maiatza izango zen horietako bat, eta nik egin nuen nire lehenbiziko parte hartzea da 2008ko ekainean. Hor egin nuen nire lehenbiziko monologoa edo nolabait. Proba. Bai, telebistara joan. Lehenengo opena telebista. Hori ba, 5 minutu eta antxe egin ez da. Eta gero, behin hori egin da, esan nuen, ados, baina gai nahi zago egiteko, eta egin nahi dut hau. Eta nola, eta nire buruan bazegoen, igual, bazkidetza batzuk bilatu nola, zuaitu Gurrutxaga, zuk ordu erdi eta nik ordu erdi, edo Jon Plazaola itziber ganoen dia, garaian inguruan dituen izenak bereziko ziren, jende hau zebilen oso okupatuta, eta orduan kontu izan zen, aritu nahi badut hemen herri batetik bestera, antzoki batetik bestera, idatzi egin berra bat, ikuskizun oso bat. Karo, bainera haiek badute dagoeneko gaitasuna agian ordu bete egiteko. Bai, egin izan beste norbaitekin. Bai, edo zuaitzek berak esan zuen. Ni nire ikuskizuna daukat eta orain horrela esperimentuak egiteko gogorik eta antxon. Nik esaten nion, jode, Gurru, erronka bada. Eta gogan dut behar honak zian, nik erronka antxon, esan, enuke nahi orain. Ja, 2008an ere. Bai, hori da, nahiko erronka izan dugu, hori. Erronka bat egiteko, eta orduan, hasi nintzen, idazten, etxean idazten, eta pasan dituen, gero egia da, egin nituela, egin nuen oinatin, lehenbiziko plaza nola bait, eta gero dituzidaten beste pare bat hiru herritatik, baina jabetzen nintzen, azten nitzela ni, oinatira noa, oinatiri buruzko 10 minutu. Gero, amasari buruzko beste 10 minutu, oso ondo, oso txiste irabazleak, jende horren aurrean, baina oso bizi itxaropen laburreko txisteak hori berean. Eta orduan izatzen pixkanaga jabetzea, hemen
horrela ibiltzekotan eta bira bat egin nahiko banu edo, marko dut idatzi, eta ordura artenik, ega denboran eramala gauza apuntatzen, eta neukan guzti hori, zegero egiten ziren baita ere, Euskararen eguna, eta etorri, ezakizte, kulturetxetara, eta hor, 30 minutu, 40 minutuko saioak egin izan dituen, eta gero izan zen pixka bat hori, 40 minutu dauzkat, hau etzen oso ondo joan, nolait sasi proba batzuk egon ziren. Vale. Baina gero izan zen, hau dago, eta honekin Jimmy Jazz antzokira, no? Hori izan zen lehena. Kolpetik. Egia Jimmy Jazzeko estreinaldia baino lehen, badago Algortan Azebarri izeneko elkarte bat, oso jende jatorra gainera, eta bertan egin nuen aurre estreinaldi moduko bat edo, eta gero, zorte handia izan dut hortan, izan zuen sekulako harrera. Oso ona, bai Azebarrikoak, bai Jimmy Jazzekoak ere. Testu aldatu ez? Bai, bere hortan, gero testu aldatu nuen, igual 10, 15, 20 emanaldi egin da gero, hori ere, eta hori ere ikasi dut orain, testua probatzera joan eta publikoa oso topera badago, igual txisteak ez dira hain onak ere. Txisteak onak izango dira, bestela... Bai, da ondorio zuzenik atera. Hori ba. Jendea txaloka eta zoratuta, ados, hori gertatuta behin. Orduan pixka bat, egonkortzeko materiala, bospasei proba eta gero ikusten baduzu ondo dagoela, horrela izan zen, horrela atera nintzen. Ba, ez que niri beldurra ematen dit, osea, nik horrela zibero izan banu, ez nintzen oraindik hasiko. Nik uste dut hor nazten dela dena den, zuek Bartzelona eta Madrilen ibilita ze perspektiba zeneko baten, eta inguru amazen dituzten komikoak hortan ari zirenak, eta hemen, osea, aldi berean niretzako oso erraza izan zen, ze sensazioa bat zen nolabait, eski hemen ez dago zentzu honetan, ez dago ezer. Ez probalekuak orain... Baina, pixka bat, inkonstientzia hortatik ere, horrek ere laguntzen dizu. Konparatu gabe. Era bat, zein goz, beka, hasi, eta, senditzen nuen, sekulako indarra gainera hortan, eta, batean, euforia puntu hori ere, esatea, eske, stand-up egin nahi dut, ja, ofiziala da, guztaren zait, horrelako maitemin oso potente bat, eta horrekin aurrera. Oso prozesu hartan edo gutxitan enitzen asko atormentatu ni, eta badaukat joera, badaukat joera nik hortarako, bigarren ikuskizuna estrenatzerako atormentatu nahi zexente, baina aldi berean, nolabait kontuatzen, ez diot inori ezer zor, inork ez du ezer espero nahitaz, eta pixka bat hori, dena daukat irabazteko. Ez dut inoiz hau egin, eta egin nahi dut, eta aldi berean bat zegoen kontraste hori, jendeak oso gutxi ikusi ninduen hontan, baina nik banera man demora esenteiak kontsumitzen edo ikusten nire referenteak, eta pixka bat ideia hori buruan forma hartzen ari zen nolabait, ezta? Orduan zentzu hortan, izan zen oso potentea, lehenbiziko ikuskizuren da edo jendea etortzen zen pentsatuz. Antxonek, lagunek eta zentzia, joan gara pixka bat urduri, ze ez dakigu gai izango zaren ordu betez izkietan aritzeko azteko, ez? Orduan, hori egin, gainera ordu betez hitz egin ondo, eta txiste on batzu sartu, eta jendeak esan zuen, ze ondo. Egia ere, urteak egon bazara ikusten eta pixka ritmoak barneratzen, eta... etzen hain... egitura gutxi gara eta gero irratian lanean urte asko, eta telebistan ere bai, eta ez konkretuki igual stand-uperako eta idazketarako eta kontzeptu lanketarako behar dituzun tresna gartzen, baina beste tresna asko, aztenatokira atera, presentzia hori izatea, ahotsarekin nola jolastu, esatea, hasi nintzen 2008an, eta 5 hilabetara ikuskizun berrian eugan. Hor badago atzeko lan bat ere, igual ez horra bideratuta, baina hortan ere laguntzen ditu. Piskat Xabi Daurarekin gertatu dena ere. Bai, ez da bere saltoa, berez ezakit, Benga Monjasekin hasi. Noski. Berez stand-upean nik bezain beste darama, baina igozenean dagoeneko bat zuen... Beste taula batzuk edo ez, hori ba. Egin da. Eta referente aldetik, nork eman zizkizun benetan gogoak probatzeko. Ze beti dago norbait ikusten duzula, hau egin daiteke eta hau nik ulertzen dut edo ulertu ezaketara sentitzen dut. Uste dut ezagutzen duzula referente hori. Referentea da Louis C.K. jauna, eta niretzat izan zen horrelako momentu oso potentea. Netflixeko 2017 espeziala ikusi nuenean. Ze ordura arte, zalea beti izan naiz, oso komedia zalea, eta ez nerd bat ere, baina beti hago momentu bat batean egiten. Ez referentzia oso bitxi, niri esaterako Benga Monjasi buruz, hitz egin zian Unibertsitateko klaseko nerd batek. Nizango nintzen.
Baina berak bazituen ja, hau ez dakit zer den, eta gero ikusten hasita, hostia, hori guztien zait, baina, bueno, erreferente nahiko estandarrak, esan nahi dut, Berto eta Buenafuente eta jende hau, eta zaletasuna joera horrako bai, Espainiatik, Ernesto Sevilla, el Club de la Comediako giro hau, da hori guztia, baina aldi berean hor sentitzen nuen, zegoela, igual izango da telebistarako formatu bat zelako ere, baina klitxe puntu bat edo monologista zera hori, ez da? Bai, naritzen zen pixka, berdin zela nor zegoen pixka testuak nahiko antzerakoak zirela, bai, asko gidoi eta ez zegoela ambizio handirik edo ez dakit nola esan. Asmoa zela estandarizatzea eta ez pixka esploratzea edo nizer dakit. Edo abia puntua premisak beti zirela oso, bueno, kostumbrismo. Bai, estilo horretan, eta ja, abia puntua berez da barregarria, eta gero barregarria den zerbaitetik, ingo izizut beste iruzpalau txiste, eta ondo, baina, bueno, nire barruan sentitzen nuen zen, hau izango da, egin beharrekoa. Nahi bali maduzu monologo bat egin, hasi, zer da barregarria, hau da barregarria, ados, horri buruz hitz egin dut. Bai, eta askotan ere hartzen dituzte, osea, dagoeneko barregarriak diren gauzak eta barregarria den ikuspegi batetik. Askotan Twitterretik hartzen du jendeak bere ikuspegia. Ideia hori ja. Edo askotan rematea da, dagoeneko barregarria den hori. Denok aitortu dugun hitz bat. Bai. Kontua bintzat, testu inguru hortan, lagun batek gomendatuta, hasi nintzela ikusten Luis Ikeiren 2017 hori. Eta gomendatu horrela, eguna oso markatu da, larun bat, goizean joan nintzen mendira, eta arratsaldean ikusi nuen mugikorretik ohean etzan da, horrela. Fedea hundia iri gabe, ez diate hau ikusteko. Eta, hostia, tipo, azten atokira atera. Ja formatua bada, jode, ze antzoki, ze vibra ona, ez? Eta, tipo, gabon eskerrik asko eta abortion esaten ja, lehenbiziko segundutik, izan zen, nola? Eta gero, ikusizun osoan zehar, batez ere batetik sentitzea, tipo da Bostongoa, zentzu horretan espazio komun gutxi behar genituzke edo, eta aldi beran ulertzen dut eta sentitzen dut esaten ari den guztia, hori batetik, iruditzean oso potentea, eta bestetik, gaitegia, abortoa, erlijioa, horri ekitea, alegia, ez, jiji jaja, abortoarekin jiji jaja gutxi ez, eta niretzako bereziki potentea izan zen jabetzea, ostia, hau egin daiteke, hau posible da. Eta hor sentitu nuen, bale, eskenik hau egin nahi dut. Ze bestea zen, bueno, gimnazioi buruz hitz egin nahi dut, besterik ezpadago, hori egingo dugu, ez da, baina. Hau egin daiteke ere, hori, izan zen, ate pila bat zabaltzea batean. Ostia, hau egin daiteke. Eta jendeak ondo egiten baduzu, erosten dizu gainera jendeak, eta jendeak barre egiten dut. Eta barre horiek, iruditzen zidan, bazegoela hor beste potentzial bat, pasan nintzen komiko monologista, horrela oso figura mugatua edo zela pentsatzetik, konparatzera, idazle baten karrerarekin, edo filosofo baten, esan nahi dut, hemen maigainan jarri dezakezu, nahi duzun guztia. Besteak dirudila agian oso formatu konkretu bat bilatzen duela, eta agian ez duela hau ikusten arte bezala, baina batean ikusten duzu, benetan bere buru artista bezala aurketzen duen norbait. Eta transizio moduko hori, monologoetatik stand-upera. Pixka bat, hau noiz saiatu izan, zer desberdintasun dago, eta, bueno, badira, guk ere monologoak egite ditugu, nola, baina uste dut terminoak berak, adierazten duela ja bestelako abia puntu bat, edo... Monologoa izan daiteke gauza asko. Stand-up bakarrik gauza bat da. Bai, ez da? Publikoarekin daukazun harremana, zuzenekoa beti gero gratu daiteke, baina beti geratuko da pixka bat azpitik, esperientzia. Eta aktorek ere monologak egiten dituzte. Eta, badu, bakarrik hitz egiten ari zara, baina hori ez da egiten ari zaren bakarrik. Bai, ez da. Ari zara pixkat, zure ikuspuntua alik eta hitz gutxienetan islatzen saiatzen, eta gainera barrera egiten. Eta gainera gertatzen ari dena, esan behar duzu, aipatu behar duzu, zerbait gertatzen ari bada salan ere, aipatzea beharrezkoa da, bestela jendeak ez duelako, hasten delako pixkat, monologo batean agian laugarren pareta dago. Bai, ez da, aktorearen kontua, eta berdintzait jendearen, bat ematen entzun diot, niri berdintzait jendearen reakzioa, eta,
Gero egia da, jendearen reakzioaren menpe goterik ez daukazula, eta hortan, Ja. eta komiko oso izarrak izan direnek, Norm MacDonald, honi bosta jola izaion jendeak ze Bai, pentsatzen gero zuen, ikusten duzu tapeti. baina erne dago, Bai. ez da? Orduan, eta batetik hori, eta bestetik, monologo kontzeptua, Espainiako monologo, kartel konkretu batekin lotzen duzun monologo zera hori, hortik estan apera salto egitea, eta pentseta, bale. Hau, nik egin nahi dudana, hau da. Gero deitu jozu monologo, deitu jozu bakarrik zera, deitu jozu antzeslan. Eso diate, zure antzeslanarekin joango zara deri. Ados, aktore, anaiz berdin zait. Baina nire barruan zabaldu zen hori. Hau da nik egin nahi dudana. Bai, komiko. Bai, hori da. Bai. Hitz egingo du nahi baduzu zuzenan ja blokeari buruz. WhatsApp taldeena ez dakit zergatik justo erabaki zenuen hau ze. Nik, proposatu nizun podcasta grabatzea eta aukera eman nizun zuk nahi zenuen blokea hartzeko. Beti oso ondo funtzionatzen zuen bloke bat zelako, baina batez ere, eta justo orain nahi patzen genuen transizio moduko hori edo nolabait uste dut islatzen duela honek ze. Nire barruan bazegoen, hitz egingo dugu WhatsApp taldei buruz, super klitxea den kontu bat, baina gero, nire pixka bat garai hartako nire neuen pixka bat arrotuta baita ere. Behar da, Ze orain arte, era bat. Gero jetxiko da, baina. Bestela etxean geratzen zara, baina sentitzea, nire naiz artista bat, ez? Orduan, nik hitz egingo dut WhatsApp taldei buruz, beste edonork egingo luken moduan, baina WhatsApp taldei buruz hitz egiten hasi, eta bukatuko dut etari buruz hitz egiten. Eta hori guztia ditzaidan asko. Claro, hasieratik biak egon ziren pixkat, zer etorri zen lehen da bizi. Egin nahi dut kostumbrismoa edo, egin nahi dut etari buruzko txiste bat, baina espero zuten... Nik etari buruzko txisteak egingo nituela, nahiko argi nagoan, egin dituen pare bat horrela sari banak eta, oso pentsatzet testu inguru gainera, gaztea sariak eta, etorriko zara monologo bat egitea, eta ni, sartuko dut etari buruzko txiste bat, eta reakzio, reakzio hori uste ditzaidan pila bat. Eta orduan banekien hori sartuko nuela, banituen WhatsApp taldei buruzko ideia batzuk, baina sentitzen nuen, pixka bat, errefusia hori nire buruarekiko, hau zeari naiz, ni klitxe horietan erortzen. Eta horren izan zen, ez. Abiatuko naiz hortik, eta jendeak espero dezala, ados, ikuskizun mota hau ikustera etorri gara, ez da? WhatsAppak, eta jaja, eta batean sartzea hor etaren elementu hori, eta transizio hori nolabait, hain etxekoa den, hain atsegina den gai batetik, beste maila batera. Gainera, horrekin irekitzen duzu emanaldia, espeziala meintzat bai, ezakit Ta... beste nun baite egon den kokatuta. Nik hasi nintzenan egiten nuen sarrera luzesiago bat, ze hortan beti, eta ekin beharreko zerbait nire ustez, baina beti izan dut obsesio hori dena ondo mai gainean jarri eta ondo antolatu eta ondo justifikatzeko, eta azalpen gehiegi eman izan ditut beti. Onge etorri hau da nire ikuskizun berria, kontatuko dizu eta, hasi. Bai, kontesturik gabe eta jendeak ulertuko du. Hasi, ez, eta abiatu nuenetik, ikuskizuna martxan jarri nuenetik alegia, grabatu zen arte, aldatu zen gauzetakoa izan zen, hasera hori oso mozuta zegoela. Hasi, gabon, pare bat kontu, eta hortik aurrera ja, WhatsApp taldeak, eta hasi, ja, horrekin. Bai. Esan duzu, lehendabizi asmoa zela pixkat jendeak espero zezan betikoa, Club de la Comedia eta tal, eta gero buelta ematea. Eta nik uste publikoan ikusten dela. Erreakzioa hori dela, eta barreak eltzen pixkat... Bai. Eltzeko itxoin behar da, lehenengo txaloa pixkat gutxoa eta 8. minutuan da. Bai, ez da. Eta hori zakit nahi tabiatutako den zerbait, edo ikusi zenuela horrela ateratzen zela normalean, eta, pixkat hartu zenuen... Nik... Ze, hasieran... Ostia, nik gaizki pasatu dute orain ikusten, gogorra da. Azten da pixkat, ze gainera, esaten duzun lehenengo gauza da, giro polita dagoa hor tal, egingo dugu igual WhatsApp talde bat. Vale, igual ez. 3 aldiz esaten duzu edo. 3 lau aldiz. Hor guzti dizean, WhatsApp taldeek, ja klitxeen kontu hortan sartuta, WhatsApp taldeek ematen dute segulako pereza. Ez orduan, nire buruan dagoena da, proposamen bat egitea oso era atseginean, jakin da, proposamena kakazarra dela. Egingo du WhatsApp talde bat, eta jendea. Osea, inoiz ez dute hortara erantzun? Edo erantzuna hori zen, alegia,
ba ez dugu egin nahi, noski ez dugu bat ere ilusiorik egite, baina horrek, inungo momentutan etzen hori, ez da sartu haunik nahi nuen bezala edo, egingo dugu WhatsApp talde bat? Jendeak, ba ez dugu WhatsApp talderik egin nahi, eta gero jendearen kontrako jarrera horri heldu, eta esatea, ados, eske ze pereza WhatsApp taldeek, eta bar, eta hor, erreakzioak beti izaten ziren tankeragoak. Egingo dugu WhatsApp talde bat? Ba ez, igual ez dugu egingo, eta gero hasi egurra ematen WhatsApp taldei, zergatik egiten ditugu, zertarako behar diren. Bai, hor nabari da ere, pixkat, jendearen erantzuna lotxatiagoa dela pixkat, baina gero ere, zure aldetik, esaldiak luzeagoak dira, testu gehiago dago, errematera heltzeko bidea luzeagoa da, ez dakit hori ere nahi tain zenuen edo pixkat. Nik? Ze, behin klika egiten duzunean, osea, eta aipatzen den lehenengo aldian, hortik aurrera, uste dut esaldi guztiak direla txiste, oso esaldi motzak, eta guztietan barreak daude. Ja. Eta horrezak eztanda hori nabaritu zenuen momentuan, edo pixkat natural... Ba, aurretik pentsatutakoa, orain igualarin ez gehiago, esaldien neurriei begira, edo orduan ez. Orduan zen gehiago, bai, eta igual beti izango da eraginkorragoa ere esaldi laburretara jotzea. Egia baita ere, bloke hortan, ba, DBH gora eta DBH bera eta H-ak eta daude txiste desente, orduan sentitzen nuen, lehenago ez bada berandutxeago iritsiko dira, barrak iritsiko direla badakit, orduan badakit bukaeran helduleku ona dauzkadala, itzengo dut orain WhatsApp taldei pizkat, WhatsApp taldei buruz lasai itzengo dut, eta gero ja mamia iritsitakoan horri igual bai pizka bat estutu, baina percepzio hori orain esaldi luzeak gero laburrak, etzen existitzen nire buruan, ez dakit orain existitzen den. Baina etzen lana maila hortarainokoa etzen, hemen esaldi luzea botako ditut, eta gero ja behin eta aipatutakoan, hasiko naiz, gero egia da, giroa asko aldatzen dela. Zuari zara, eta aseran dauden txiste hori guztiak dira oso txuriak, eta oso lasaiak, eta nire familia, eta bestea, eta guztia ditzaidan, hori bai guztia ditzaidan, eraingo dugu atmosfera oso atsegin hau, oso familiarra, oso etxekoa, eta batean horrekin puskatzea. Horrekin baten zidan satisfazio handia bai. Eta azkenean, benetan berotasuna sortzen duena, eta pixkat giroa, benetan antzokiak girotzen duena, kontrakoa da, osea, espero ez dutena egiten duzunean. Bai, horrik ikusten daia beste, hau da... Ja, jendea zen pentsatzen, hau izango da. Bai, ez da, horrela. WhatsApp taldeekin egon gara, ordu bete. Ja, pentsa, ez? Etorri gara, bai, zeniri jendeak horrela esan didan gauzetako bat, gehien errepikatu denetako bat, izan da, ostia, kabroi bat zara, kabroi bat zara. Eta hor nabaritzen da, WhatsApp taldei buruz txiste inozoak egiten dituen komiko bat, kabroi bat ez da. Izango da beste gauza asko, baina kabroi bat ez. Orduan nik uste dut jendeak ja, eta grabaketa egunean etorri zen jende askok ikusita zegoan gainera, eta jende hori ere bazegoen zai. Jende honek uste du WhatsApp taldei buruzko txiste super jatorrak egingo dituela, eta gero etorriko da aldaketa. Eta berez, zu hor oso lasai zaude. Barrerik ez dago, baina lasai zaude, disfrutatzen ari zara. Osea, beti disfrutatzen zenuen zati horretan, edo nobait? Bai, jota, gero, eta horretaz ere hitz egin dugu askotan, ez da? Nera matzan ja ez bi urtera nintzen iritsi, baina urte eta 8-9 hilabete izango ziren ja estrenatu nuenetik, ez? Eta bidean egin dituzu aldaketa desente, ni batez ere egin dituenak ziren mozketak, materiala moztu. Zeran badaukazu ikuskizun oso bat betetzeko behar hori, eta betelan asko, eta igual esalia bezain ona, baina bete beharko dut, eta gero igual egite duzu ordu eta 35 minutu. Eta gauzak moztuta igual, ja. Bai, goazen orduan, bai. Puntu hortara iritsi nintzenerako, konfidantza, enuen, orain ikuskizun berriarekin, eskin ditut 5 emanaldi gaur izango da 6garrena, orain dikereari nahi fiska bat, ez? Ternoa tanteatzen, eta bar. Puntu hortara izterako nik uste dut ja badaukazula, osasun kontu bategatik ere, ezin zara atera estenatokirak hau ero pentsatuz. Hau ondo dago, hau gaizki dago, alik eta ondoen atera da hila hau noski, baina naiz nire burua zalantza jartzen ari oraindik. Ja daukazu, hain daukazu barneratuta,
ateratzen zaizu, nahi gabe ateratzen zaizu ja, ikuskizuna goitik bera, ez? Orduan, estenatokira atera eta jendea oraindik ere oso haseran sartzen ez bazen, sartuko dira. Eta orain entzun dunik zati hori, nire buruan ez da, hostia, azera gogorra. Proportzioan, azera gogorragoak, asko, Baina, puntu batetik aurrera, gogoan dut Pasaian emanaldi bat, hasi, eta jendea, isilik. Isilik eta txalorik ez, eta parreren bat, edo. Baina momentu hortarako ja, enuen zalantzan hartzen, hainbeste nire burua. Zaten, izan ditut ez dakitzen bat emanaldi ikuskizuna, ondo dago, ez dut esango, hau da, ez dakize obra, baina ondo dago. Orduan, jendea sartzen ez den momentuan, eta Pasaiagoa ondo dut, barruan reakzioa zela. Ados, horrela zaudete, berdintza, arrogantzia puntu bat ere, alegia, saiatuko naiz nire lana alik eta ondoen egiten, baina zuen erreakzio faltak enauk ikilduko, Zeria, urte eta 2 hilabete daramatza honekin, enaiz hasiko, igual, zalantza egiten, ez? Badakizu ezinezkoa dela horrelako 5 segidan egotea. Kaua. Ezinezko. Eta kontrastean gainera esan, hain gogorra den publikoa dago hemen, ni ere aterako naiz. Eta saiatuko naiz nolabait, teknikoki, denbora galik eta ondoen. Egingo dut hemen erakustaldi bat, segulakoa, eta gero zuek sartuko zarete edo, ez? Baina pixka bat, desapego puntu hori edo publikoarekiko. Eta zentzortan hemen hasi eta WhatsAppak, eta ez dira sartu oraindik, sartuko dira pixkanaka. Eta ipatu duzu ere, irteran jendeak esaten dizula ze kabroia, nik uste hori ere stand-uparen marka dela. Hori monologo batek ez dizu ematen. Osea, harreman hori ze kabroia niri egin didazu zerbait. Osea, harreman hori auki dugu. Nik uste den batean edo, badauka... Osea, zuk ni, non baitera, eraman nauzu, osea, batzutan dirudi, zuretzat ari naizela hitz egiten, eta ez zaitut behin ere begiratu, baina sortzen da. Edo jarri nauzu barrez, barre egingo inizioen gauzei buruz, edo jarri duzu dantza nire balio sistema ere momenturen batean, ari naiz txaloka, batean ari naiz txaloka, eta bueltatuko balitz, eta lehenbiziko txaloak hor dira. Plas, jode, posible, ala, hemen txalo jotzea, ez? Askotan ere jendeak, nik uste sentitzen duela, publikoak ikuskizuna ongi ateratzea ere haien egin behar dutela zerbait, eta momentu horretan txalo egiten duten ikuste alde batetik. Grazia egin dilako, baina 17 segundoko isiliune bat dagoelako ere, pixkat hor zaude tal, ura aterazuaz, eta horrek ere ematen duena da, nik uste dela lehenengo aldian ikuskizunean, lehenengoa ez, baina funtzionatzen duen lehenengoa, nun zuk pixkat aitortzen duzun badakizula zer gertatzen. Osa, nola baita espazio hori seinalatzen duzula eta esan duzula, hau gertatzen ari da, eta hau da orain hemen gertatzen ari dena. Eta aldi berean oso kontrolpean dago ez egoera, zen ikuste dut benetan balitz nire urtrago hori, urduri jartzen ari naiz, hau kutsatzen dela hori, eta jendeak ere atzera egingo nukela, edo, hain, momentu horietan tensioa ari zara pixkatzu neurtzen baita ere. Eta tensioa luzatuko dugu, nik nahi dudan arte, ze gustora nago tensio honetan, ez da? Tensioak zu eramaten zaituen, edo zu pixkat gidatzen duzun tensio hori, eta edango dut pixka bat, antzestu zia, ezke oso urduri nago, nago urduri, 60 aldiz txistea botata, gero. Jendeak agian nabaritzen du, hor, egi bat dagoela, baina egi hori heltzeko gezurra esan behar. Hori ba. Ez dago besterik. Egia izango balitz, hori ere stand-upa da. Egia izango balitz urduri nagoela, jendeak esango luke, ostia, zenik benetan egon naiz urduri estenatokian, eta jendeak nabaritzen du hori, eta zurduri zaude, gu asko zurduriago orain. Eta agian nabaritzen duena da, saiatzen ari zarela. Disimulatzen gainera, edo. Eta hemen kontrakoa da, hemen, zaude lasai, eta ari zara urduri bazainde bezala, edan gut urpizka bat, eta gizera. Bueno, hori nik, beti nire lehenengo 5 minutu horrelakoak dira, eta... Irratatu beti. Gero aipatzen duzu, ere oso oraindik monologoan gaude, eta aipatzen duzu teknika bat daukazula alde egiteko. Eta taldetatik, norbaiten atzetik beti, eta hor, azten da ja pixka bat ikusten, oraindik ari zarela, teknikak oso monologokoak. Hau esaten datenan, hau egiten dut, aholko bat emango dizut. Eta momentu batean hor,
aipatzen duzu, familiako taldetik alde egin duzula, Bai. eta gero, emanaldian zehar ere hitz egiten duzu familiari buruz bestera batean. Osea, bukaeran pixka bat, joari buruz, eta badauka beste... Era atsegin hauan. Noski, hor, badago apurketa moduko bat, eta ezakit den, berez, monologo bezala planteatu zenuenean, pixkat pertsonaiagotik ari zinela, eta gero, benetan hitz egiten duzu, bueno, gero hitz egingo dugu zehatzago ikuskizunari buruz orokorrean, baina ezakit ze punturaino pertsonai berak esan dituen bi gauzak, familiako WhatsApp talde utzi duela, eta gero anaiari buruz, amari buruz, ilobari buruz, bestera batean hitz egiten duena. Nik uste dut, hor, lehenbiziko ikuskizun honetan jabetzen naizena da, ni nengoela erabat umorearen zerbitzura. Nik egin nahi dut komedia. Eta berdin zaiz ze esan. Oda, nahi ditut erremate honak, nahi ditut txiste honak, eta nahi dut material eraginkorra. Oda, ni aterako naiz, botako dut nirea, jendeak erreakzionatu dezala, eta hori horrela izan da gero ezen kontua hain azarketa sakonak edo egitea. Nire familia azari nahi zenean nondik ari nahi zeo. Gehiago zen, WhatsApp taldeetatik abiatuta zenbat txiste egin ditzaket. Zenbat bideo urratu ditzaket. Hau izan daiteke bat, ostia, familiaren WhatsApp taldetik alde egin dut ezta. Hori barregarria da, bai, orduan barrura, baina ez zegoen, eta honekin ondorioz, edo bukaeran ere familiari buruz hitz egiten dudanean, nire buruan zegoena zen, beti da, ni asko apoiatu izan naiz, erreakzioetan, ez da? Alegia, zer dago, ze ari da gertatzen momentu honetan komediari dagokienez, euskal panoraman adibidez, eta kontraste modura nik egin nahi dut beste zerbait. Eta garai hartan, desente ematen zen oso bukaera epiko, moral, txalogarri, pixka populistak egitearen, ez da? Eta bukaeran berriz ere familiaren gana jotzen dudanean, eta nire iloba maitea, eta hori ere bazen kontraste modura, esan, bueno, badirudi egingo duela bukaera bat, super polita, super txalogarria, unkigarria, eta egingo dudana beste txiste bat, oso era merkean, ez? Orduan, gehiago zen planteamentua hori, egin nahi dut komedia, eta egin nahi dut komedia era honetara, eta pixkat kontraste bat bilatuz orain arte egin denarekin, eta egin dena, neurria handi batean bazen, nahiko atsegina, eta nahiko... Bai, lokatzetan ere gehiagi sartu gabe... Ez edo, lokatzetan sartzerakoan, agian bazegoen behar bat, orain nik uste pixkat galdu dela, argi uzteko, osea, badakizula, eta arrazoia dutenen taldean zaudela, eta pixkat serio hartu behar direnak, batean serio esaten. Eta pixkat hor komedialde batera guzten, ze gaia serioa da, baina, orduan... Nazten ari dira formatu asko, ez da? Bai, eta gara hartan iragurtzen ziren, ze hona monologo hau, bukatu du negarrez, baina negarrez. Negar malkotan, ez barre algaraka negarrez. Bueno, eta stand-upak eman dezake aukera unkitzeko ere, noski, baina ni nahi dute egin txistea, jode. Eta hortik bideratzen zen dena, bai. Bai, eta berez bigarrenean ere, bukaeran pixkat hori errepikatzen duzu. Bai. Egitura horrekin funtzionatzen du oraindik. Gero ere, badago hor momentu batean, agian bigarrenean ez duzu horren beste egiten, baina lehenengoan asko jolasten duzu hizkuntzarekin. Hitz jokoak eta asko, bai. Hitz joko asko, eta gero ere pixkat orokorrean hizkuntzaren kontzeptu, osea, ez dakit nola azaldu, baina DBH H-erik gabe, hori entzun nuen lehenengo aldien izan zen. Osea, nire gustatzen zait komedia ikustea batzutan, gehien gustatzen zaidana da, ulertzen ez dudanean, nondik datorren zerbait, eta hor gertatu zitzaidan, nola, osea, nondik datorren, guztiz, errealitatea purtu zenuenean, ez dakit nondik datorkizun grin hori edo interes hori... Ze gero ere, hizkuntza, osea, onartuta dago, benetan euskeraz barregarria izateko, izan behar dela pixkat kolokialagoa, edo euskalkitik, edo gazteleraz, baina oso zuk beti mantendu duzu nahiko... Bai, nik estandarretan. Zainduta. Batetik, euskalkiaren kontua, ni tolotxarra izan da, jaio ginen pizka bat hor, batueraren pozi mare hori ginen, oso gertu dago. Naiz eta egia den, eta hor, irratian lanen esin izenean ere, nire lehenbiziko kezketako bat zen, eta horregatik dago ondo
pixkanaka eta jabetu gabe, ez, ni bekadun hasi nintzenean irratian, enitzen ari pentsatzen, gero stand-upa egiten dudanerako hau izango da prestaketa, baina nahi gabe ari zara hortan ere prestatzen, eta lehenbiziko kezketako bat zen, bale. Garatu beharra daukat izkera bat, nire ustez irrati batean, kate publiko batean, eta onargarria behar duen hizkuntza batean, eta horrek adibidez erderakadak baztertzera eraman hau osaseratik, nik lagunekin ez dut horrela hitz egiten. Baina aldi berean, ez ezala horrek distantzia bat ere sortu, ni aritu nahi zeti entretenimentuan. Orduan, hitz egin nahi dut ondo eta zuzen, baina aldi berean, ez dut nahi albistegietako titularrak ematen dituenaren jardun bera izan, ze horrek gauza batzuetarako balio du, gauzak zuzen eta harri adierazteko bai, baina gertutasun bat lortu nahi baduzu edo, hortarako ez du ematen, ez da? Eta orduan, batetik dago hori, ni joan naiz pixkanaka eraiki zen, eroso eta era naturalean, baina aldi berean, euskara batuan era bat, esango nuke, hitz egiteko kontu hori, ze aldi berean orain hariko banaiz Iruñean, eta 2 hilabete barru joan barra dut Gasteizera, eta gero ez dakit non aritu, nahiago dut estandarraren aldeko apustu hori egin, ze, euskalkiarena da, non zauden, igual indarra handiago hartuko du txisteak, baina gero galdu ere egin dezak, ez da? Orduan, hortan gehiagi indarri jarri gabe, eta erderaka dena, bai, ikusten nuen beste gauza bat zen, eta txisteak egiten hasi, eta remateak gazteleraz egitea. Bai. Eta horrenik ere badago, Bai. Hasi euskaraz, eta rematea, pum, gazteleraz. Bai. Eta, jode, gero horrela esaten dira, baita, eske euskaraz ez du graziarik egiten. Bai, dirudiena dela, azkenean guk ere, gu ados gaudela, ere. Euskaraz egiten dugula, baina nahiago dugula... Bai, ba. Ez dakigu, remateak funtzionatuko duen, orduan, gazteleraz ere, konturatu gabe publikoari zerbait apurtzen dionez. Kao. Batzutan, gazteleraz esatea da, puta esatea bezala. Bai, eta batzutan biak dira batera, gainera. Claro. Eta irainekin. Oso oikoa. Orduan, hori gazteleraz ere gertatzen da. Claro. Eta barre horiek eta jendeari ulertarazte diozu, barregarria hau da, Noski, hemen dago, hau da. Hau da, saria hau da. Eta hor nire ustez, falta dena da, zuk remate hon badu alima daugazu euskaraz. Funtzionatu beharko luke. Eta ez badu funtzionatzen... Ez hain hona. Bakarrik gazteleraz funtzionatzen badu. Hori da. Ze hori bada, nolabait, txiste amaiera hori, estaltzeko modu bat, eta aurrera korrik ateratzeko, gazteleraz esaldia bota, eta ja jendeak barrena dut dauka, gazteleraz beraz igual barregarriagoa dena delakoa, ez? Baina, idazketa lan hori, eta nik hori ere argi neukan, nik nahi dut rematea honak. Eta, pega txiste hau ondo ere egitzen baduzu, hemen jendeak barre ingo du, bai edo bai. Eta ari zara euskara zera bat, baina jendeak barre ingo du. Bestela pixkat, Iruñan gertatzen zen, euskera zen klaserako, eta patioan gure artean ja jolasean gazteleraz. Hori ba. Eta gauza bera da, premisa euskeraz eta rematea... Eta gero ja patio gordua ja gazteleraz. Orain nire gazteak begiratzen ezkaituela eta... Ez da, nik oso argi hor euskaraz egin nahi nola. Eta gero ja, hitz jokoak, hizkuntzarekin jolastea ere, urteetan eta irratian desente jo dut horra baita, gero denborarekin negatu nau. Ja, bigarrenean, eskizak bakar bat duzun, atzo saiatu nintzen. Egin egon, da hor. Baina horrek badituen ez ja beste konnotazio batzuk edo askoz. Bai. Hizkuntzatik kanpo dago, kasi. Hau iruditzen zait oso, eta aseran behar dituzu horrelako heldulekuak ere. Hitz jokoak egitea, tiratxiste, aseratik abiatzen mazara baita gutxi beste komiko batek esan zian, Jon, ari naiz, nire pertsonaia bilatzen, eta ez dakit nire ahotsa zein den da. Eta oraindik ez dauka ikuskizun propio bat, orduan da. Hasi, idatzi, eta atzo ere aipatzen genuen, ez da? Ez espektatibak hainbestekoak badira, eta egin nahi baduzu zure lehenbiziko obra magna hori, eta hasi ez dakit katedral bat ere egitzen, hori baino nire ustez hobea da, hasi hitz joko batzuk egiten, eta hasi bestelako txiste batzuk, eta joango hasi egiten, eta egiten ari zarela, ni jabetu nahi zaiz, lehenengotik bigarrenera, hori ja igual hainbeste ez dute egin nahi. Ze pixka bat mugatu eruditzen zaizen zortan ere. Hitz jokoena, eta ondo dago, eta tarteka, eta hitz joko bat ona bada, oso ona da. Eske, ni nekatutaketik atera nintzen lehen aldian,
urrengo unean gogoratzen dituen gehienak ziren literal, vocacional eta baziren, bizpairu. Badu, osea, badu oso funtzionatzeko beste modu bat. Oso efektiboak dira. Baina, bueno, gero guk artista garenok, Bagara. Artista gara, jode, eta nahi podcast honen helburua hori da. Zalantza, argi gera da dila. Hori da. Artistak, igual izena, kontu ze hortik, artistetik joan daiteke igual, baina nik esan nuke orain badauka dela beste ambizioa. Eta ikuste duzu, bueno, eta ondo dago, aseran, musika taldeek egingo duten bezala, aseran sartzen dituen hor gitarra solo batzuk, orain ikusi dut, ez du dala behar hori, edo enauela inbeste asetzen, edo... Eta pertsonaia bilatzeak ezagitzen zua. Osea, pertsonaia aterako da asko egiten duzunen, eta hasten zaren anabaritzen nun zauden zu eroso, eta zer den jendeak erosten duena. Eta ikusten duzunean, hori egiten nuen lehen, desfeia ez dut egin, Eta beste gauza batzuk aldiz, hori egiten nuen lehen, oraindik ere jarraitu nahi dut hori egiten. Zer gustatzen zait. Pixkanaka, baina egitearena ezinbesteko hortan, Ze bestela... eta nik oso horren aldeko apustu egiten du baita ere. Egin eta egin arte. Egin eta grabatu gainera. Eta ikustala jendeak eta... Bai. Eta zuk pertsonaia, noski, osea, zure kasua pixkat desberdina da, dagoeneko jendeak ikusi zintuen jende gehienak gutxi gora bera bat zeukala kontzeptu bat. Eta ezakit hori nola garatu zenuen, pixkat irratiko... izaera berdina mantentzen saiatu zinen, edo kontrako apustua egiten? Agian naturala atera zen... Bai, naturala etzena zen, hor, zuzenekoak eskintzen hasi gintzenean, egiten nuen lan gure kaxa izeneko saio batean. Noski, oraindik gure kaxa zegoen? Bai, orduan, nekatutak estrenatuta zegoenerako ja ez, Baina, lehenbiziko horrela emanalditxoak eta egin nituenean, da hori Euskararen eguna, eta horrelako rolletara joaten izenean, are ginen gure kaxan, gure kaxan, bueno, humore atsegina, gozo eta bar. Eta hor nabaritzen nuen adiez, jendea etortzen zela hori ikustera. Eta gero azten egiten ertzaintzari buruzko txisteak egiten, nola, zer da hau, Eta orduan hor oso argi ikusi nuen, honekin puskatu beharra dago, Puskatu beharra dago, nik enuen asmorik zuzenekoetara joan eta gure kaxan egiten zen humorea egiteko. Baina pixka bat jendeak argi izan dezala hau ez dela adibidez. Eta txorakeria baina niri gure kaxan jartzen dizkiaten alkandora oso estrambotikoak beti. Eta nire haserako idea bat zen, joango nahi zeman aldietara alkandora estrambotikoa jantzita. Eta ja behin ikusita, ETV bat ikusten duen jendea, etorri da hori ikusi nahi izatera, esan alkandora fuera. Osea, puskatu pixka bat zentzu hortan, enaiz hori, hau beste kontua. Osea, berez, filminen, ez dakit ikusi dituzun espezialak dituen etiketak, Bai. irakurriko ditut. Irakurriko zen. Hau gazteleraz izango da, remateak izan behar direlako. Humor negro, salud mental, terapia, terrorismo, eta komedia española. Ez dakit zeinekin... Eta hori bere egin itzegin nuen, Eta, ostia, komedia espainolak ematen ziren segulako morboa. Jarri. Ez que elkarrekin daude, eta komedia espainola. Bai. Ari gara zubiak eraikitzen. Nola bait, katalanei esker, hori da. Ari gara eta komedia espainola lotzen. Bai, eta ez dakit, orain ez du gogoan, baina komedia espainolaren agazen troleo moduko bat edo... Jarri. Joan López izeneko tipoa oso gatorra, bera filmineko eduki ardura duna, eta... Así, ¿qué ponemos, Anjo? Así, gine pixka torrela, eta ez dakit nondik ateratzen, ez dakit Maggi Garziak badituen, Maggi Garziaren etiketetan esango nuen horrelako zerbait ere bazegoela, eta esan, nik ere nahi dut, komedia espainola etiketan nik ere nahi dut. Bai. Magirekin batera goteko. Hori da. Berez, hasieratik zenekien etari buruzko txisteak egin bat zenituela, ze berez euskal komedian, edo egin izan denean, egin da gaztelera. Bai, asemanitaren kontua, eta hor... Eta estatu mailan asko ospatzen dira etari buruzko txisteak, Bartzelonan, Madrilen egiten direnak, jendeak barre egiten du. Baina hemen ez zegoen... Eta horreren nik egin izan dut beti, ahots txikiarekin, zen nahi dut, ondo ubikauta egotea ere garrantzitsua, eta esaten baduzu egiz, hemen euskaraz ez da komediarik egin, poliki. Beti ere, egin dira, ez da igual estena bat sortu, baina etari buruzko txisteak ere asko egingo ziren, baina
nik formatu honetan, eta gure jardunean, enuen ikusten hori. Hori da. Enuen ikusten hori, eta orduan, ari da mundu guztia, hori ere bazen, ez da? Ari da mundu guztia ezker eskuin, etari buruzko txisteak egiten, eta hemen, Bai. etaren herrian, Hemen bakarrik tabernetan edo... Bai ba, edo hori, gazteleraz, bai, eta hori da oso ona, ze batetik dago, hor dago amarru bat, badirudi oso arriskatua dela, eske aldi horrean ez da batere arriskatua. Claro, ze, hainbestetan eginda, eta eginda telebista publikoan, un hijo ertzaina y el otro de la ETA, eta gizten. Hain egonda mastikatua hori, gero egia batek esan zidan, ez baita gauza bera, Jon, gazteleraz egitea edo euskaraz egitea, alegia gure hizkuntzatik, gure identitatetik sortu daiteke hor bestelako nire barruan hau badirudi arriskatua dela, baina ez da arriskatua. Gero, ateratzerakoan inork ez dizu esan, Ke ba? kontuz, osea, berez nahiko onartuta dago. Eta tensioa zen tensio ona. Bai. Tensio oso ona. Hori ezin da esan, baina eta gaur egun da meme bat. Bai. Eta gazte jendeak gora eta nola esaten duen. ¿Qué pasa etarras? Twitterren txilmafiako jendea, eta Internauta. hitz egiten da, horrela hitz egiten da, ez? Orduan, baina aldi berean badauka tensioa eragiteko potentzial hori, tensio ona sortzeko potentzial hori, ez? Eta hori zen, goxoki bat. Egia da biziago dagoela Madrilen, hemen baino. Kao, mamu hori eta horra ari ira etengabe zeratu nahian, ez da? Xaxatu nahian, baina ez. Bai. Gainera, bigarrenen ere aipatzen duzu, agian utzi behar diozula egiteari, ez dakit, horregatik da, ez berez ja nahiko onartuta dagoelako, ez beste... Bai, gero, gustatzen baita ere komiko askok nola daukaten, egiten duten emanaldia estreinatzen duten, espeziala estreinatzen dutela ere, beti pare bat, marka la casa estiloan, pare bat txiste, Luis Ikeik jainko aipatu gabeko espezialik ezokan bezala. Bai, Jeselnikek umeak hori da, lurrea botatzea, hori da. Esaten nuen, egitei grazia pixka bat, beti etari buruzko pare bat txiste dukitzeak. Ez dakit mantenduko den, nire ibilbidean zehar, baina, bazen, eta gero, ja puntu hortara, ez? Ja txisteak egitea, ezin diot etari buruzko txisteak egiteari utzi, eta hortik beste txiste bat egin etari buruz. Bai, meme bat bilakatu da, eta pixka bat, hor badaukat nik bloke bat, uste dut, momenturen batean hitz egin genuela, ze oporretan egon ginen salon, eta jatetxe batean, ateratzizkuten kroketak, eta normalan jartzen dituzte paper batzuk. Periodiko, sasi periodikoak, bai. Karo, baina, benetazkoak ziren. Eta justo kroketen azpian zegoen titular bat, historitan jarri nuen, eta ez dakit oso ongi titularra zintzen, baina pixkatzen, COVID-eren zerbait, edo las víctimas de tal, y acepta... Hostia, Osea, eta nolabait... Se trata era victimei, Claro, jendea jartzen dela pixkat, etarekin komedia egitea ezagian pixkat, frivolizatzea eta banalizatzea, eta hau? Kroketen olioa gordetzeko edabiltzen ari da, ja. Zetuintasun maila, Frivolizatuta badago, dagoeneko. Baina ezakit nola... Bueno, hori landu behar da, baina badago... Material oso ona. Badago zerbait. Joder. Hanik uste hortik badagoela... Biktimei errespetu faltarik handiena, igual, Txiste bat? Kroketa batzuk lehortzen, jartzea hor. Karo, hor ere, edizio txiste bat dago. Bai? Ezakit beste bertsiorik zeukan grabatuta zegoenean, baina esan zenuen... Hau editatuko dugu gero eta hori? Eta bueltatuko balitz. Bai. Txaloak hasten dira, jendeak badakielako gero zer datorren, baina hori editatzeko aukera ere aipatzen duzu. Ez dakit hori bakarrik espezialean egingo zen, eta... Bai, beste referentziarik ez zegoen, hor, jendeak bazekin grabatzen ari ginela, eta esaten nuen, zuek kontuz txalo jo, baina igual gero aukera dugu pixka moztu eta esateko, eta bueltatuko balitz. Bai. Horko gara ez izan pixka bat boburnam edo horrelako gauzak ere egin izan ditu. Ja, formalki ez. Bai, batzeukan bat... eta orain egingo dut editorei buruzko txista. Mozketa bat, eta desagertzen da, eta kamisetak jertxeak handu du. Bai, oso no. Horrelako zerbait, eta gero ere, beste momentu batean gogorara zendidazu boburnam, esaten dutzunean... Nola zen? Apuntatu. Eskerrik, gora, bera. Bai, zeberak binegar edo zen txistea. Jartzen zuen jendean niger esaten, jendeak esan nahi gabe edo, ez? Saltan bi... Hori. Horreko gara zizidan pixkat, baina, bueno, hau besterik gabe. Hau ere... Baina hori zen satisfazio bat txiste hori ere. Oso, da material oso eraginkorra. Bai.
Claro, gero badago ere beste momenturen bat, ezakit bloke honetan den edo aurrerago, baina ematen duz aukera ere publikoko norbaitek zerbait esateko. Bai. Norbaitek zerbait esan nahi badu, orain da momentua. Bai. Norbaitek hitz egin du. Ez, horrela banean gogoa, sortu daitezela momentuan. Batez ere, ari bazara etengabe ikuskizun berarekin biran eta bereziki eskertzen dira, ez da horrelako momentu, prestatu gabeko momentuak, eta pixkat izaera espontaneo hori. Hemen Euskal Herrian, oroar, da pixka bat zaila, ez? Orduan, guztia ditzaidan, mantentzea hori, ze hori berez da, edizioan, kendu dezakezun zerbait. Bueno, statement moduko bat ikusteko jendeak, hau da gure publikoa, hau da gure herria, eta horrela xea daude gauzak, ez da? Gero egia da, ez dela abia punturik onena esatea. Nahi duzu zerbait esan? Jendeak, egia esan ez, baina, eman adietan zehar, gertatzen ziren, igual... Bai, gero erabiltzen dituz, adibidez ertzainarena... Bai, hori da, gertatu dira, biran zehar, rolakoak, baina orokorrean jendeak ez dizu hainbeste, estimulo gutxi izten dira publikotik. Txaloa bai, barriak ere bai, baina da dena oso ondo egituratua, eta aldi berean, stand-upa egin nahi baduzu benetan, eta nahi baldin baduzu zure materiala jendaurrera atera, eta egin nahi baduzuna hori baino, izango balitz material gutxi, eta, publikoaren gana jo, eta publikoa jarri dezala materiala. Euskal Herria ez da hortarako lekurik honena. Claro, gero, hau ja, ez da galdera bat, baina, aipatzen duzunean, eta WhatsApp taldea egingo balitz, ez rasteratzeko atxerekin jarriko zutela, hor birremate dituzu segidan, ze lehendabizi bat da bakarrik aipatzea eta gero artistikoa dela. Eta hor bakarrik zoriontzeko, ze premisa berdinarekin birremate segidan, eta funtzionatzen du oso ondo, eta... Eskerrik asko. Eta nahiko... Bai, eta horrela gimnasta baten mugimenduak egiten. Claro, eski aktinak ere badituzu. Osea, oso... Ez dakit nahi egin zenuen saiatzea... aktinak egiten mugimendu pixkat egotea ere oso momentu zehatzetan, eta ahotsak ere erabiltzea. Bai, badago. Ze badago... Bai, deneti dago. Gero beti ematen dit apuro handia, aktinak egiteak. Eski atzutan dirudi, eta orain da aktina egingo duan momentuak zuek barra egiteko, baina uste nekatutaken behintzat nahiko natura... Bai, gero badaude pare bat imitazio... Mirri eta Mikel Urdangarin imitazioari bai du, jendeak barra egingo du, fijo, orduan. Baina ez dutelako espero... Horren ongi egotea, oso, eski... Mikel erarekin hori zeko, Mirriren egiten hasi eta jikata, Mikel Urdangarin imitatzen hasi eta jendea, ostia, serio jartzera ino. Noski. Ostia, ondo egiten du, jode. Ez dut espero. Hori eta hori zen, ordu beteko ikusitu bat sortu barra daugat, material pixka bat daugat, baina ero nahi ditut. Bai. Winner batzuk eduki hemen, edo arma batzuk horrela... Oso ondo funtzionatuko dutenak, ez? Ni nire hau txaldetik badago espero ez diren pare. Badaude, iruditzen zait hor hori ere badela. Nik batez ere hontan, nekatutak idazterakoan, eta berriz ere kontrastea pixka bat bilatzea aldera, esaten nuen, hemen dago jende asko testua gutxi zaindu, eta defentsa oso era fuertean egiten ari dena, eta oso... aktore giroko zera hori, ez da? Stand-up hori. Eta iritsi nintzen pixka bat, ukatzera ere, stand-up da, ez da testua. Eta testu hona bali magoazu, zu digo estenatogira, ez daukazu gauza ondirik egin berrik, jendeak barra egin ezan. Nire arrokeria hortan, nire arrogantzia hortan, ez da esaten hori. Eta gero gogoan dut, jonitzela Jon Plazaola ikustera Leidorren estrenatu zuen duela urte bete bere ikuskizun berria, eta esan, ostia, ze ona diren bere aktinak, eta ze ona... Eta ez aktina bagarrik, ze ona materiala botatzeko daukan modua. Eta biak integratzeko pixkat. Eta tartean, seiko txisteren bat, Zaizut, ez horrela txisterik onena, seiko txiste bat hartu, eta berak nola eraman duen zortzikora. Ze hain ondo, itxaron du, baina era naturalean, ez tensiorik sortuta, eta hainbesteko konbentzimenduz bota du, eta hau ere bada, eta nire lanketa egin barra dago, ze bestela da, joera oso, ni nahiz aktorea, ni orduan, botako du materiala ondo dago, orduan, materiala ondo dago, baina gero materiala botatzera dago segulako aldea, ez? Eta sentitzearen kontua, eta jode, benetan ari naiz, eta hortan iruditzen zait, bigarren ikuskizunera salto eginda,
idatzi nahi izan ditu dela, edo plazaratu nahi izan ditu dela, pixka bat gehiago sentitze dituan gauza horiek edo. Ez, eta materiala ona bada, merezi duena pixka zaintzea, eta alik eta era Hori, finean ona aurkeztea. bada, hobetu gehiago, oraindik edo ez da bila izan ez, materiala ondo dago, beraz, jarriko naiz hemen, botako dut, ez. Batez ere, natural ateratzen denean, eta pixkat jendeak espero zuenean. Etengabe egiten baduzu, hori da pixkat, atziz egin genuen ere, batzutan umore beltza dela beti Hori. nahiko lau, osea berez, Bukatzen dela horrekin. zuk hiltze bat zapatzen baduzu mina egiten dizu, baina fakirrek Kao, oea beteta dute, pasatzen dira, errezagoa da. Kao. Min gutxiago egiten du, orduan, Azkenean da pixka bat tartekatzea gauza horiek, eta ez jartzea indar guztia zerbaitetan, eta beste zerbaitera bat deskuidatuta utzi, eta hori oso ongi egiten du ere Maria Bamfordek. Ja, zera hotxa jartze dituen, da... Eta inoiz ez dut, osea, nik pentsatzen duenean Maria Bamford inoiz ez dut pentsatzen lehen da bizia hotxean. Baina gero ikusten duenean, ostia, ez, hau egiten duela, eta luze, eta asko. Eta amaren imitazioa egiten du nik uste beti. Eta materialetik dator, behar horri. Ez da, osea, nik uste zure kasuan ere, ez zela izan nola imitatuko dut Mikel Urdangarin, baizik eta, ostia, hau bururatu zait, ea posible den integratuko dut materialetik datorren, hau. Eta batez ere kontuan hartuta, behar dituzula horrelako estimulu desberdinak ere pixka bat eskainiz, ez dela, tipo bat hor mikrofono bat hartuta, hitzegin, baina, bueno, pixka bat puskatu horrekin, mugimendu pixka bat demanda, ahotsa galdatuta, erregistroa pixka bat jetxi, igo, ez dela... Bai. Arriskua dauka, oso monotono eratzeko arriskua dauka, ez? Bai, gainera, asko egiten duzu ere, isiluneak daudenean batzutan utzi, eta ez batzutan marmarrean hasi. Bai. Nekatutaken, bai, orain ezakit. Orain beste egiten duzun. Uste dut isilune gutxia guzti ditu dela. Eta gehiago noa, bega ba, aurrera. Material asko duzu bigarrenean. Bai, nekatutaken baino gehiago. Bai, eta iraupena bastante motzagoa da, bigarrenean. Bai. Eta hori izan zen baita ere, Bilbon, Campos Elíseosen goikor kupula eretortan, emanaldi oso ona, jendea tope, baina jabetu nintzen, luzatu zela asko emanaldia, harin nintzelako pixko bat ja nire buruaz disfrutatzen. Hori arriskutsa da. Eta eman zidan sekulako lotxa. Osea, bukatu, eta zenbat demora da, ordu eta 30. Eta ikustea nire burua, jendea txaloka eta jendea barre zen hor. Isilik, jendeak barre ingo du, orduan. Parroietaz gozatzen, ez? Orduan, zantze pixka, ez. Jendeak barre egiten badu, segidezala barrez, eta, ostia, guazen aurrera, jode. Eta bukaeran txalo jotakoan gozatuko duzu pixka bat, baina zuzaude hor, egurra mateko. Eta orain ari bazara barrez lertzen, segi hor, segiko duzu barrez lertzen, eta saiatuko nahi zindar gehiago egiten, baina hainbeste geratua. Eta zutan ere, publikoak behar duena da, agian, 3 minutu isilik egon. Bai. Presiorik gabe, entzun. Pixka... Bai, eta nekatutak oso obsesionadutan egoen, horrekin, barreak eta txaloak. Hori delako jaso dezakezun bakarra. Bai, oso ziure zaudenean ere... Oso nabarmena da, eta lehenbiziko aldia stand-up egiten ari zarena, orduan behar duzu pixka bat aprobazio eri edo, gero jabatzen zara, ostia, jendea horrela egotea eta interesa ere ondo dagoela. Batez ere nik behar ez dudan bakarra, osea, barrerik ez badago, txalorik ez badago. Bueno, pasa gaitezke. Baina jendea horrela? Ja. Ez, jarrera hau eta... Ja. Euskal Herrian oraindik ere... Etxera joan nahi dut, jarrera, ez? Bueno, a ver. Ea noiz bukatzen duen, ez? Bueno, ea lortzen duzuna baskatzea. Zuk. Nik ez izut emango, Nik ez izut emango. Ez, eta gainera, txaloak eta barreak bilatze horrek ere mugatzen du zure materiala. Bai. Zea, diro behartzen zaitu. Ez duzu txistea bilatzen. Saiatuko gara hemen honi buruz hitz egite, baina sakon egin sartu gabe, ez dela barrerik eta txalorik ez da egongo, ez da? Pixkanak uste dut ari naizela hortan ere askatzen da. Ideia hau gustatzen zait. Ez da igual, ze ona, baina badauka beste potentzial bat, edo badauka beste, ez dakit ikusi duzu Mark Maron edo Birbiglia eta jende hau, eta horrek ere piztu dit pixka bat zera hori. Jode, ze testigantza potentea gota duen hemen, edo ze indarra daukan ideia honek, eta ez da indarra, gero arte, gora, jaja. Horri indarra handia dago, baina da oso azalekoa, ez? Bai. Eta gero ere egia da,
3 minutuko isilune baten atzetik datorren barrea, etengabeko barre hori baino... Bai, akumulatu da hor. Bai. Horrek gehiago ematen du. Edo orain ere gertatzen ari zait, emanaldian zehar igual barre txalo gehiagirik ez, barreak bai, igual txalo gehiagirik ez, eta emanaldia bukatzen den bezalaxe, ostia, txaloak, son, opa, txalo ona dira hauek, Jode, ez dira txalo, bega ba, segi etxera, orduan esan nahi du jendea ondela, ostia, eta gero idazten izuna jendeak ere, oso ona eta oso fina, eta ona oso erne, eta, bueno, kontu da zuk ere behar duzula konfiantza pixka bat, erne daude, ez da? Ez daude, aspertuta ez daude. Hortarako nik uste laguntzen duela probalekoak eta openak. 8 minututan eukita, jendeak barre gehiago egiten du, eta agian erratzago da jakitea. Osea, ja, non dauden. Karo, 20 minutu egiten dituzunean, agian ez dute guztitan barre egiten, baina badakizu zati bat ona dela, motzagoa izan denean jendeak barre egin duelako. Orduan hor ere, segun non dago kokatuta zer esan duzun aurretik, zenbat barre egin duten, desberdina da. Eta, osea, nik uste hori nahiago dala ere, ze batzutan jendeak etengabe barre egiten duenean eta guztiak funtzionatzen duenean, pentsatu zu, edo gezurra da eta norbaitek eskatu dia hau egiteko, edo jende honek ezaki ezer, osea... Bai, eta hortan hemen euskal publikoaren alde, hemen jendeak barre egiten badu fuerte, bai, egia da. Hori hona da, Bai. Eta jendeak txalo jotzen badu, hori oso bat da. Bai. Ze ez dago publiko plizan zera hori, bega ba, animo. Ez. Hemen jendea, emanaldi hasi aurretik dago horrela, bueno, zer. Osea, ez da estenatoki iratera eta, estatu bat barra ikusten duzu, eta ja emanaldi azterako, ja erotuta daude, ja deskojonatuta daude denak, eta ja dena da... Zora hemen arazoa da, 20. minutuan oraindik horrela baldin badaude, baina orokorrean ez da gertatzen. Ez. Jendea sartzen da. Bloke honetan ere gertatzen da, hasieran pixkat. Bai. Tal, baina, osea, benetan balio duena da, bukaeran dauden txaloak. Gero aipatzen duzu, etaren urrengoa izango litzatekela matrikulen formulari segika, ETB. Hori ez dakit, noiz, osea, hori da, dagoeneko eginda datorren txiste bat. Osea, hori da, aurkitzea, eta aurkitzen duzu momentuan, Plas. Ateak irekitzen dizkizu, ez dakit nola izan zen momentu hori. Hori izan zen Tolosako kiroldegian, igeri egin da gero, dutxatzen ari zela, aldagelan. ETB, zonen, jode, bale. Bai, ez dakit nola zinitzen oso WhatsApparen bloke honekin, eta gero eta bai, baina gero hortik nora, eta oso presente daukazu etenga, ez? Eta kalera zoaz, eta edozein lekutara zoaz, erosera egiten ari zara, eta hemen zera aterago da, eta batean. Vale, ETB. Eta behin ETB aipatuta, ja, natural etorri ziren, ez? Bai. Hor dirudena ja... Bai, flow. Eta bukaerara nio. Ez dakit berez... Karo, zu, saiatu... Osa, berez... Zeiti mardu ETB ez orain. Ez dakit nahi duzun, edo... Bai, noski. Karo, berez ez dizuten nekatutak gatik ez ere eskaini, ez? Osa, ez zen... Eskaini zidaten berandu. Eskaini zidaten... Nik baneukan asmoa edo bazen, bueno, hau grabatu, eta honekin zerbait egin. Eta... Pixka nahi nuen desmarkatu ETB-tik. Hori zen... Gaizki eginda, baina hori zen galdera. Bueno, desmarkatu, esan nahi dut, ze... Igual izango da orgullo kontu bat edo, baina... Ez du nahi jendeak ikustezan, akao, ETB-ko langilea... Stand-uparena... Nik ETB-rentzat lan egin dut, eta oso gustora arain, noski. Irratian, telebistan eta baina stand-uparena izan da... Eta horregatik gustaren zait asko oso nirea den zerbait. Eta oso pertsonala, eta oso hortik kanpo egindakoa, eta horrek ere emate izu satisfazio puntu bat. Gero egia da noski, pentsatzen jarrita, stand-upean izandako arrakasta horren zati bat ere badagokiola ETB-en agertzeari, eta bar, eta dena dago batera, ez da, baina proiektuari beti eman diot, kaminosekin, eta gure artean eman diogu forma horri, ez da. Eta iruditzen zaidan, berriz ere hor, statement modura, bazela, hau egin dugu gure kabuz, finantzatu grabaketa guk, biran zehar horretako birua inbertituko dugu hemen, eta izango gara gu libre nahi duguna egiteko, ez? Eta hori egin, eta gero lehenbiziko emisioa ETB-en izatea bazen horrekin pixka bat apurtzea, ez? Eta
Eta orduan esan genuen, hau graduta dago, saiatuko naiz Netflixera idazten, hori ere izan zen, flipada bat. Hombre, lortu zenuen, idaztea. Bai, hitz egin nuen. Eta erantzun zidaten segituan, gainera, nik esaten zidan zineko izile batek, eta hori ere berriz, oso ondo dago, ze horrek ematen dizu segulako bizipoza baita, ere, ze batean anizara, horrelako flipadak egiten da, ez dauka zentzurik, ze jarriko du Netflixek horrelako zerbait, ez, baina, eta jartze badu, ni zer da egipa, ez, eta, bueno, pixka jolastu horrekin ere, eta oso humoretik hartu horrelako gauzak ere, eta eman izan din niri, bai, eragiten zidan poza handia, ilusia handia horrek, bega ba, eta idatzi nuen da erantzun zidaten arratsaldean, bi ordutara, ze batek esaten zidan, idatzi, gero igual ez ditut erantzun ere ingo, ze estamentu egietan horrela izaten da askotan. Ez baina, erantzuna oso argi baldin badute. Hori ere egia, momentuz ez da lehentasun bat, stand-upa, gure egituran, beraz, baina, bueno, eskerrik asko, eta aurrerago igual zerbait, eta, oso ondo. Hor dago. Eta orduan izan zen ja, YouTubeen jarriko dut. Eta YouTubeen jarrita gero, Maili Garziari bidali nion, zeberarekin aurretik ere hitz egin nuen, noizbait. Grabatzeko, ez? Bai, grabatu aurretik, zuek hau egin duzuek katalanez, nik hau egin behar dut euskaraz, eta jakin nahi du pixka zuek ere nola bideratu duzuen, eta hitz egiten aritu ginen. Eta behin YouTubera igota gero, pasa nion. Ja, azpidatziak zeudela, Maili Garziari pasa, eta jode, izan zen hori ere sekulako txutea, ze tipoak erantzun zidan, hori ere nekin ikusiko zuenik ere nekien. Eta behin ikusita, azpidatziekin, ez dakit zemateraino, eta tipoa, ostean Jon, jode, barre egin dut, benetan, Ke cabron, esan zen berak ere, bai. Eta asko gustatu zait, gero gauza batzuk ez ditut ulertu normala den moduan, baina gustatu zait pila bat, eta neroni jarri nahi harremanetan filmineko lagun batekin, Maili Garziak berak egin zuen bitartekaritza hori, eta izan zen, ostia, jode, sekulako pota, ez? Eta filminetik nirekin harremanetan jarri, eta handik gutxira, eta betik. Nahi dugu, hola, berandu, ja, ez? Berandu jarrita zegoen. Eta filminen bat zegoen, eta filminek eskatzen zuen gainera esklusibidadea edo, 6 hilabetez, eta, bueno, hori guk hitz egin dezakegu, eta ja puntu hortara iritsita, zentzen, bueno. Ez, gainera filminek daukana da, irekitzen duela pixkat lehioa beste... Bai, beste lurra. Bestela ikusiko eluken jende askok. Bai, baina ETB-en ikusiko lukeenak da honeko YouTubeen... Hori da. Eukidu ere. Eta gainera... YouTubeen librean jarri edo libre ikusteko aukera ematea ere, bueno. Esango nuke hori orain adibidez, ari naizela nabaritzen ikuskizun berriaren sarrerak eta saltzerakoan. Nolabait, jendeak esaten duela, igual aurreko ez duzu harrapatu edo ez duzu antzoki batera joateko aukerarik izan. YouTubeen jarri libre, ikusteko moduan denek, ikuste dute, hostia, venga. Azkenean bidea da, zuzenekoak gehiago funtzionatzeko. Bai. Eta... nabaritzen ari naiz, ze lehen sarrerak ere saltzen ziren, baina orain izaten ari da, hostia, hemen bukatu egin dira, hemen ere eta badagoela jende aldetik ere, eta gero, bueno, Bitan dago orain? Filminen eta YouTubeen, bietan dago, nahi. Hasiera batean, ikuskizuna ez duzu, esan duzu ez duzula planteatu gai batetik, edo ez du dela inoiz egon, besterik gabe material bilduma bat, ez? Gaia da umorea. Bere hortan. Osea, umorea egin nahi dut. Baina nolabait horrek ere, orain ikusita ikusten duzu pixkat pertsonaia nolabait definitzen duela. Bai. Eta... nahi gabe, baina... Eta gerora ikusten duzu posible dela edo aukera dela, bueno, ikuskizun bat esteinatu horretik, kontzeptua zainduko dut, ze kontatzera nator, eta beste... Egia hortan... Eta referente nagusi modura ipatu dut Louis C.K. Nik Louis C.K.ri beti ikusi izan diziot ikuskizunak material bilduma modura. Eta gustatzen zait, Bai. Bai, hor bi eskola daude, pixkat Amerikarragoa, Louis edo Muleini ere orain arte, Bilbur, bai. Eta bestetik inglesagoak direnak edo... Bueno, gero birbiliak nik uste asko hartu duela hortik. Bai, ez da. Berak nik uste... showren bat ez zuen garatu Edimburgon, Fringen edo... Nik uste pixkat baduela ere... Tradizio hortatik edo... Bai, hartu duela. Eta berak pixka bat orain baditu, nola baita ezakit, tutoretza batzuk egin ditu edo baditu, ezakit nola azaldu, baina baditu komiko berri batzuk pixkat haiekin landu du eta guztiek nik uste hori dutela. Atxuko Katxuka o Alex Edelmanek ere
Horrek Inglaterran egin zituen, bi urtez, nik uste, Alex Edelmanek. Ja, estilo ingelesa balitzateke dena pixka Eta hori asko nabaritzen eta da. hau zergatik, eta... Bai. Bueno, niri, zaizu, biak gustatzen zaizkit, eta bigarren ikuskizuna ere planteatzen nuen pixka bat. Hau ere da, beti da orain arte daukazun materialik onena. Bestela, agian ordu bete idazteko zenbat material behar duzu. Lau? Hori ba, orduan da. Gero egia, daukadan horri, eman dizaiodan igual, beste... Baina batetik bestera, niri negatutaken jendeak asko esaten zian zen, konturatzerako bukatu egin da, eta ari gara hitz egiten honi buruz, eta gero, gustatzen zait loturak eta zaintzea. Bai, nik uste batez ere hori ematen duena, materialak edo gaiak baino gehiago egitura dela. Nolabait nondik hasi zaren, bukatu duzun, erdian zer egon den, eta pixka bat bideak. Bai. Loturak egitea era nahiko sutilean, eta jendea jabetu gabe ere, ari gara etari buruz hitz egiten, eta konturatzerako ari gara nire psikologoa zizketan, eta jendea aurrera doa. Eta hori esaten ziaten desete, bai, jode, konturatzerako, dios, eta iruditzait oso sintoma ona dela, ze ari zara era oso organikoan egiten, edo hartze dituztu, eta askotan da txorak eri bate, baina etari buruzko txiste amaieran aipatu elementua eta elementu erritiraka, eta pasadira 10 segundo, eta ja beste bloke batean gaude. Hori bezala asko gustatzen zait baita ere, komiko amerikar asko egite duten moduan, bloke bat bukatu, isilune bat, eta beste zerbaitera goaz, Hori ere egitea ondo dago. Baina bai, etzen... Nahiko openeroa da ere. Baita ere, denborak aginduta ere, ez? Bai, ez dizu asko garatzeko daukerarik ematen. Nik uste inglesek egiten dutena gehien bat dela, ordua osorik probatu. Osea, saio bat itxi egongo naiz hemen 2 hilabete show in progress, eta ordu bete probatu segidan. Eta bakit Stuartlik horrela egiten duela lan, nor gehiago. Ja, eta horrek eragiten du beste... Bai, azkenean badu beste egitura bat, eta blokeak ere luzeagoak dira. Stuartlik agian 2 orduko espezialak ateratzen ditu, eta... 20 minutu, 5 bloke dira. Bai, ez da, kontu berari bueltaka. Bai. Eta zer gustatzen zaizu, baina gero analisiak egiten hasita, ni hortarako beti izan nahiko alperra, egia esan. Nik beti nahiago izan dut, edo erresa bat eratzen zait, pelikula bat ikusten badut, pelikula ikustea, eta zatea, ze ondo pelikula hau, gero astea baino, pixka bat pereza mate egitze. Uste dut, nire buruak badukala nahi gabe joera handiegia hortarako, eta gaina analizirako, eta hortan pixka bat galtzeko, eta orduan nahi dut pixka bat oporrak hortan nire burutik. Ez dut galdu nahi gehi hortan, da nahi dut, baina, bueno, gerora ikusten hasitan nik esango nuke, eta Birbigliak beste dokumental honetan aipatzen zuen. Ez da, zein da espezial honen gaia, edo zein da, eta nik esango nuke nekatutaken gaia dela umorea. Osa, batez ere, umorea esan nahi dut, egin nahi dut umorea. Berdin zait, ari naizen benetako gauzak kontatzen, zetartean premisa asko faltsuak ere badira, orain hori ez dut egin nahi, baina da, tipo bat, umorearen zerbitzura. Jendeak barre egin ezala. Eta egin ezala barre, era pixka bat, ambizioa bazen, hain gai atseginetan edo galdu gabe, eta hain era umorearen alor pixka bat pedagogiko hori, persona hobeak egingo gaitu, hori pixka bat alde batera utzi. Karo, jendeak normalan agian lehenengo espeziala hartzen du, espeziala edo ikuskizuna hartzen du, pertsonaia aurkezteko modu bat bezala, eta orduan agian material bilduma hori da, bere burua hobe aurkezten duen, edo hortik aurrera aukiko duen pertsonaia hobe aurkezten duen materiala hautatzea, baina gian zure kasuan pertsonaia ordez umorea bera da. Bai. Ze motatako umorea izango da, eta pixkat, abaniko... Bai, asmoa zein den, edo, ez da? Okaso honetan behintzat, eta gero esploratzeko gogori ere, lehenengo aldiz egin behar dut hau, orduan, nahi dut ikusi ze aukera emate dituen, stand-up ikuskizun batek, pedagogia lan ere da, baina beste era batetik, hori da. Eta behin hori egin da, ez duzu, bale, hau egin daiteke ez. Enio nahi beste garrantziarik ematen kontatu nahi nuen horri igual, gehiago zen funtzionatu bezala honek, eta egitura aldetik eta ondo da. Piskat plano formaleagoan edo, umorea bere hortan, ariketa bezala, zer da hau? Bere formulak eta bere trikimailu guztiak. Behin hori pasata, emate dizu aukera, bale, oso ondo, orain egin ditzake txisteak, baina txisteak egiteak bere hortan asetzen hau, igual ez hainbeste, ez? Igual asetzen hau esateak, joan den astean joan izen mendira, eta ni egiten naizela mendira, joan.
igual ematei pixka bat pereza horrek, ez? Eta uste dut aldaketa modura bigarren ikuskizunean materiala dela errealagoa. Askoz, eta erreala da zentzu askotan, ze gertatu dira gauza horiek, eta gertatu diren gauza horietatik abiatuta egin dut beste kontu batzutara, baina... Eta hori ere nabaritzen da, gauza batean, orain berriz nekatutak ikusten, nabaritu dut, gehiago aurkezten dituzula premisak. Premisa bezala. Eta orain, honi buruz hitz egingo dugu. Eta orain, hau esan behar dizuet. Eta nin aurrera noa. Bai, eta ian hortik dator. Osea, bestea faltsuagoa den, ez da, pixkat premisa bezala hartuta duzunez. Ez da, hau kontatu nahi dizuet, hemendik datorrenagako, baizik eta hau da... Bai, eta beste honetan da, gehiago kontatzea, eta sentitzea pixka bat indar hori edo. Gero ez da erraza, ez? Esan bezala hemen material oso efektiboa zegoenez, eta winner asko zegoen. Winner pilat. Ezkerrik asko gero arte gora, eta winner bat. Igual, gero, etzaituen hainbeste asetzen edo ez du esaten, jode, txiste honetan kontatu dut oso nirea den zerbait, eta ambizio hori ez zegoen, baina aldi beren emaitza zen oso ona, eta jasotu dituzu zure txaloak, eta barreak, eta etxeratzuaz. Bigarren honekin, bueno, eskatze nire ere pazientzia pixka bat gehiago, jendea oso erne dago, baina igual ez daude hainbeste momentu super eraginkor, edo badaude batzuk, eta beti behar dira, baina aldi berean badaude, bueno, pixka bat tonu relajatuagoan, beste lanketa bateko material mota bat. Eta dagoeneko badakizu, jendeak badakiela, oza, humore hori aurkeztuta dagoela, ordan azkarra hasten zara ere. Bai, hori da, ez daukazu beharrikia justifikatzeko, edo zure pertsonaia zein den, edo... Bai, eta jendearen partetik ere jasotze duzu predisposizio bat. Lehenengoan igual etzegoena, lehenengoan jendeak etzekien. Bai. Zertara goazen, eta lehenengoan gehiago esaten zizkiaten, ostia, ze meritua ordu bete zizketan, horrelako zaborra, ze hori da komiko bat eso dice guztun gauzarik, jode, eskasena, ez? Oso piropo, oso ona, ordu bete izketan, ze kapazia da hori, joder, kapazia hori ez da zaila, joder. Zaila da, esan behar dena idaztea. Hori ba, baina... Karo, izena, lehenengoan ezakit, baina bigarrenean izena zeneukan itxita materiala oso argi euki baino lehen. Bai, bigarrenean, eta hori da beste arazoa baita ere, Hori promozio kontua da, pixkat marketina... Bai, zekao, estatua dudan litzateke Antxon Telleriaren ordua, ibili biran, eta ondo itxita daukazunean, grabatu eta izen bat jarri horri ez. Baina hemen ikuste dut oraindik ere badagoela behar pixkat marketingian hori, ikuskizun bat estreinatu. Bai, eta ematen dio pixkat ere artista puntu hori. Berez, badauka izen bat, badauka sanai bat, badauka... Hori. Bukatuta dago. Hemen ez dago stand-uparen kultura puntu horretara arte edatuta. Jendeak ulertzeko, bueno, orain ari da materiala probatzen, ari da zerai prestatzen, gero hortik. Hemen jendeak... Antzerkira doan bezala ikusiko du ni. Ez da bereizten, ez? Eta orduan, testu inguru hortan sartzeko, esango nuke askoz erabaki, hobea dela ez dakit, baina, bueno, pixkat behartzen zaituela hortara ere, ikuskizun berri bat, izenburu berri batekin, nahiz eta ez dagoen, eta horrek ere sortzen zidan kontraesanak, ez? Hau bukatuta, noiz egongo da bukatuta, bira amaiera aldera egongo da bukatuta. Bueno, hori ere komikoa garen aldetik asumitzen duzu, jendeak ez dio garrantziarik ematen, hori da beste gauza bat, gehiago dira... Gainera bi alditan ikusten badute ere, zute guztiz jakingo zer entzun duten eta zer ez. Hori. Orduan, aldertatik pixka bat, relax, ondo dago, baina horrekin ere atormentatu nahi zarteka. Izen honek zenbatera arte definitzen du, esaten dudan. Baina nahiko lotuta dago... Nik uste dut baiet, jabetzen itzen materiala, bildutan eugan material hori, deixente personalagoa zela, edo gehiago hitz egiten nuela nire burua, ezta? Eta gero ni, badauka, belarrira ondo ematen du, eta... Bueno, gero zurekin ere debako aurrestreinaldia eta gero esaten zenuena. Igual kontzeptua hori izan da, eta horretan ere ari behar dugu, pixka bat emango diogu forma horri, baina... Igual gehiago da... Aseran hitz egin beste zerbaiti buruz, eta joan zure burura pixkana gehiago gerturatzen, eta... Bai, iruditzait oso interesgarria hori, lanketa hori ere egitea. Honetan lehen da bizikoa zen,
WhatsApp taldea oso Hori da. kostumbrista, gero pixkanaka psikologoa, zu, eta Bai. azkenean berriz irakasleak, Bai. kanpoko gai bat. Hori da. Baina hortartean ez dago kanpoko ezer. Ez. Baita, hemen ere pixkanaka igual gerturatzen joatea, gero tartekatu baita ere, eta iruditzen zait, analisi horiek direla tentuz egin beharrekoak ere, hau da, azten bazara oso barrura sartzen, Ez. egiten zara erotu, Eta egiten zara erotu, eta gu hemen esateren ari garena, interesatuko zaio, persona bati, biri, podcasta garrakazta izango du noski, baina esan nahi dut, jendeak ez ditu, Ez. jendea ez doa antzoki batera zera maila horrekin, ez? Eta askotan badago, arrisku hori galtzekoa, eta berriz ere, ostia, orduan ez dut estrenatuko. Ja. Izenburuak behar bezala definitzen duen arte, ez dakit zer, oizu, Ez, eta helburua da, azken emanaldia izatea perfektua. hori da. Baina bidean ere, eta gero izena ere, ez dakit, ze hori ere, eta Adrik ere egin zuen, ez da, birantzea izena dauka, eta gero grabatuta gero, beste izen batekin argitaratzen du. Bueno, izan daiteke aukera bat, edo ez, edo... Bai, hortan oso garrantzitsua oreka, analisiaren eta analisi faltaren artean, badago jende bat, zero analisi egiten duena, eta hori ez dago ondo, bueno, venga, aurrera, beti aurrera. Ostia, emeziozu pare bat buelta, bestez. Bai. Orain, ematen emeziozu 200 buelta, eta igual emeziozu 10, estela... Ez, garrantzitsuena da, egiten duzunean pixka bat pentsatzea, eta, osea, analisia izatea pixkanaka egindako zerbait. Hori da. Eta Ez ez gelditu guztia analizatzera eta birplanteatzera ez arelako inora helduko, baina bakoitzean aldatzen badituzu bide eta ikusten baduzu pixka bat... Bai. Eta hortarako nena da. Izatea hori, bai. Eta gero, eta nik badaukat beti izan dut joera handia dena kontrolatzeko, eta dut denaia ondo itxita, ez da posible. Eta hortan ikasten ari naiz pixkanaka, prozesuan ere sinesten, eta edo zertan, kartelerako argazkiak atera behar ditugu, eta joten zara argazkiak ateratzera, eta momentu argazki honekin zera ingo dugu. Bueno, utzi, lasai, eta gero dena gartzen du, pixkanaka, dena gartzen du forma, baina behar duzu denbora, eta behar duzu utzi denborari, pixka bat egon jortzen. Hasieratik zenekien grabatu nahi zenuela? Edo ze momentutan... Ez dut uste, eta ez dakit noiz izan zen zehazki. Hasieratik ez. Hasieratik zen, bueno, egin dut ikuskizun bat edo ez. Izan zen oso pixkanaka ez. Baina behin, ikusita harrera hona izaten ari zela, eta ez dakit, ostia, horren ez dugu ze momentutan iritsi zen hori, baina esan, grabatu egin behar dugu, fijo, gero igual, badakit Mailirena estrenatu zenerako, pentsautan eugala. Eta izan zen, ostia, begira, katalanez ere egin dute hau. Bai, eta aldi berean bazegoen, puntu hori ez da, euskera zorrela stand-up espezial bat, ez da egin, baldintza hauetan. Gero Joni Platzak esan zidan, ni bat bideo bat urretxuko gaztetxean da. Seguru, VHS-ak eta MP4-ak egongo dira, seguru. Bootleg. Hori baina, benetan horrelako planteamentu batekin, ez dakit noiz, baina izan zen, hau egin berra dago, bai. Eta prozesuan ere oso murgilduta gontzara zu, edo pixkat errealizazio aldetik nolako izan zen Juanferekin? Bai, ekipo teknikoaren gana jota Juanfe Garcez oso realizadore ona bera, eta nahizuekin ere lanen ari dena, eta ematen du egonkortasun handia tipoak egiten duen edo zertan, eta oso rollo ona. Juanfe batetik, Iban Zubeldia argi teknikaria bestetik, eta euren artean pixka bat horri guztiari forma eman, eta hori ere izan zen, egingo dugu, eta nik gerora adibidez, grabatuta gero, lehenbiziko planoak eta pasatzen dizkidala, eta bruto batzuk, eta ikusten hasi nintzenan, jabetu nintzen, nik genuen senditzen autoridaderik Juanferi esateko, bera hain realizadore honak izan data, ze planteamendu botako dut. Juanfek badaki sobera zer egin marden. Baina adibidez, pasai dizkidan, grazia dizkidan, lehenbiziko brutoetan eta baziren plano deixente publikoarenak parez pare. Parez pare publikoa eta. Ostia, nik genuen verbalizatu stand-up ikuskizun baten realizazioak nolakoa behar duen, ze uste nuen nik ere nekiela ze parametrotan, baina gero, hasi bezala, ikusi no bezala publikoaren plano bat, ostia hau ez. Jakin arte zakizu. Hori egin. Hori, eta orduan esaten nion, bale, Juanfe, ontaz ez dugu hitz egin akaso, baina hemen helburua da, eta gero asko guztu egiten ze helburua adierazin nion bezala,
Ari Shafirrek atera zuen YouTuberako espezial bat, eta amaieran kreditoetan aipatzen du realizadorea, eta esaten du, hemen helburua da, zu antzokian bat zeunde bezala sentiaraztean nolabait. Eta hori da Juan Feri esan nionanik. Bai, eta antzokian inork ez du atzera behiratzen publikoaren Kaua, aurpegia ikusteko. hori, Inoiz ez. hori da. Osea, askotan sartzen da naturalagoa izateko eta islatzeko Bai. momentuan bizitzen ari zena, baina kontrakoa. Bai. Osea, kontua kontrakoa da lortzen zuk da. etxean telebista jarri eta... Bai. Vale, antzokian gaude, eta orain nago antzokiko zati hontan, eta gero nago hemen, eta... Bai, eta agian atzetik burure bat ikustea, eskortzoren bat Bai, horrek ematen du pixka bat. Ados, Baina ateratzen zaren bakoitzean, bai, ez zaude hor. hori, puskatzen du pila Bai. bat horrek. Eta gau, hortaz gatu ginen, gero. Eta Juanfek esan zuen, ostia, nik neuzkan bi kamera operadore, erabat publikoaren erreakzioa gartzeko. Ba, bueno, oroar izan zen gozada bat hori ere. Bai. Eta grabaketako emanaldiak ere oso ondo joan ziren, eta gero edizioa, ba... Eta hortan Juanfek pasate dizidan proposamen batzuk, eta nik ikusi nuen, ba, igual 30 aldiz dena, goiti bera, apunteak hartzen hasi, ba, hemen kamerak egiten du zerbait, eta asko gustatu, gero zatiren bat igual, ba, hau ez zait gustatu era nola geratu du, baina kendu ere gauza asko nituen kendu, Eta momentu batean hemen trabatu egiten naiz pixka bat, utzi. Bai, hoiek gainera nik uste akatsak eta benetan momentuan gertatu den zerbaitek ematen duela gehiago. Bai. Hor egotearen sentsazioa, edo Hori. gutxienez, ez didate gezurrik esan. Kau, ba. Hau ere sartu du, Bai. eta... Ze, jode, bestela gainera da pixka bat zikina, zure partetik. Akats bat egin nuen, orduan kendu mesedez. Bai. Stand-upa momentuan jaiotzen den zerbait da, eta Mantendu hori pixka bat. espeziala izan behar da, egun horretan gertatu Hori, zenaren hori. Eta grabazioa. espeziala behar dut, eta hortan ere oso garbien eugan, jendea joango da grabatzera, baina lehentasuna dauka ikuskizunak eta publikoak. Esan nahi dut, ez da izan, ze telebistan askotan grabaketak egiten dira, kontzertua grabatu behar dugu, moztu, Bai. Eta beste batetik bestera, hori ezin da egin, Hemen, Bai. gertatuko da zerbait, eta gertatuko den hori kapturatzera goaz. Baina, gertatu behar dena da, sakratua da hori. Komikoa eta publikoaren arteko harremana, eta horren gainetik ezin du atera kamera batek edo esatera, epa, itxoin, Ze ateratzen zaizu, era bat ateratzen zaitu hortik. Buratu benituen bi egun berean, eta hori ere aurrerago beste grabaketa bat egin marko banu, izan horitzateka, ostia, mesez, egun batean bat eta beste bat, desenteko paliza. Baina, bueno, lehenengo oso ondo joan zen, eta izan zen pixka bat aseguratzearen kontua. Venga, ba. Ja, bigarrenan lasai egoteko. Goazen bat egitera, Bai. hau ondo joan da. Perfecto. Ba, orduan bigarrenera aterako naiz pixka bat lasaiago. Eta gero ordua ere bai, lehenbiziko pasea zen, Noski. 6:30 7 galdera, bestea 9:00, eta gehien batera bili genuen bigarren paseko materiala. Bai, zegatzen zara ere zu lasaiago egon da, eta lehenbizikoan ere nintzen atera tensio batean horrela, baina, bueno, Hotzago. zentzen kontua pixka bat, venga, ba, ozen hau aldik eta ondoen egitera. Eta gero buruan daukazu baita ere grabatzen ari dela, orduan, ez duzu nahi hori nabaritu dadin, baina zu badakizu, eta orduan, oroar eroso sentitu nintzen. Jendeak ere bazekien ezakit nabaritu zenuen pixkat publikoa desberdin beste batzutatik. Ez bereziki, Kau, aldi berean zen grabaketa eta azkeneko emanaldia. Eta hori igual aurrera begira ere, ikasi nuen... Atera arte egon daitezke beste batzuk, ez? Hori ba, grabatu, pare bat emanaldi egin eta grabatu, eta gero egin amaiera festa bat lasaiago baita ere, dira aldi berean, bueno, gaur da azkeneko emanaldia, ze emozioa, baina aldi berean ari gara grabatzen, eta nahi dut, dauzkazu ardura gehiagi, igual bukaera baterako, ez? Orduan, hobea da, grabatu, hasi egitatzen, nahi baduzu, eta pixka bat martxan eduki. Eta horrek ere agian emango dizkizu beste idea batzuk, azkena oraindik hobea izateko. Baita ere. Pena da, baina... Bai, hori Adreik esaten zidan, ostia, grabatu eta gero segitu nuen emanaldiak eskaintzen da, hau ezin du sartu, eta... bueno, nik uste dut aukera bat izula batez ere, despedida bat lasai egiteko. Bai, eta hien izan daiteke estrenatu aurreko Hori ba, astean, edo bai. pixkat ere... Bai, jarraikortasun gehiago emateko, edo... Bai. Nik uste guztioi gertatu zaigula, beste komikoen keinu edo hitz egiteko moduren bat kopiatu Hartu. duzu konturatu gabe. Niri telebistan hasi nintzenean, esaten ziaten bronkanorena asko. Eta asko konsumitzen nuelako. Ni joera eduki dut hortarako, asko itxatxi izan zaizkit, Bai, eske, nik euskeraz bai hartu dizkizu dala zuri batzuk, eta ez dakit non, baina noizbait entzundu diot nire buruari eta esan dut. Eta da oso nabarmena, Nola jabetzen zaren,
Berandu da, esan duzulako, bota duzu, Bai, baina... Javier tono atletik Cansadorekin edo. baita ere. Irratian ari nintzela, ilustrazioan antes ikusten da oso Ja. fuerte nebien, eta esaten, ostia, ari naiz Javier Cansado naiz. Esateko modu hontan, Bai. gertatu zaide esentetan, Eta... Gero Ignatiusen zerbait ere bai, emaldi hontan, badago momentu bat, horrela, nola esan zen, bazeukan Fibe eta Landan grabatu zuen zera bat, zentzuen furgonetan, islamistak etorriko Bai. balira furgonetan, sartuko balira piknik barrura atentatu bat egitera, zentzuen, bueno, aquí han traído a los buenos. Aquí han traído a los buenos, eta a los buenos. Esateko modu hori, badaukat momentu batean, ni naiz artista bat. Eta hori esaten dudanean, ostia, bada pixkat Ignatiusen zera. Bueno, berriro, atormentatu beharrean Ez. horrekin, baina horrelako printzak eta ikusti dut askotan, Bai. Bai. Eta nik uste dut bereziki haseran dela ezimestekoa, gauza egiten pixka bat oinarrituta, hasi egiten, horrek ematizulako konfiantza pixka bat ere, eta gero joango zara Bai, eta hortatik beti saiatzen askatzen. ari gara norbaitek bezala. Osea, nik baditut blokeak jaio direla pixkat, saiatzetik, asko gustatzen zait, nola egitura aldetik edo pixkat Bai. ikuspuntu aldetik, nola lortu du onaltzea Era eta bat. saiatzea. Edo Luis Ikei, abortoa, alde nago, kontra nago, alde nago berriz, kontra nago, eta jendea dantza hortan ibiltzea. Hori hartu diot, Bai. zalantzari gabe. Hori asko ikusten zaizu zuri eta Magiri ere bai. Bai. Osea, nik uste hortik Bai, du zaiola badago. pixka Ja, lotura hori, ja. ze biok nik uste Bai. hori duzuela batez ere. Baina, bueno, hori ere da, pixkat, hombre, gero, iristen bada hori, ja muga bat izatera, eta jendeak ikusten bat ditu, beste norbaiten kopia Bai. merke bezala, hori da katastrofe bat. Bai. Bueno, nik esan nuke hortan neurri hartu didala, eta joan izela pixkanaka libratzen hortatik ere. Ezinbestekoa da. Osea, Bai. ezin da ekidin eta... Hori da. Ez, ni horrela jaio nintzen, ja originala nintzen. Igual bai, Ja, baina... bueno, beti dago zerbait. Bai. Hori gertatzen denean, ze badago jendea igual gertatzen zaio. Oso hots propioa daukana. Bai, eta edo benetan izaera dena, barregarria dena, hori gero agortzen da. Bai, ez da. Gehiegi ari zara Asko tiratzen. idatzi behar duzu gero bosgarren urtean Hori ere... konpensatzeko. Bai. Bai. Gero, bolo hasi aurreko musika zu jartzen duzu, ez? Normalean, zuk erabakitzen duzu. Bai. Zein da... Osea, normalean zein da prozesua edo zein da utzi nahi duzun tonua, zer erabiltzen... Bueno, ze talde badakit. Bai. Baina... Thatchers tope. Ze nekatutaken, egin nuen lista bat, eta, bueno, batez ere helburua zen. Emanaldi hasi aurretik, jende aritu daila hizketan nahiko altu. Antzokian musika dago, eta, bueno, Bai. izan da dila hori pixka bat, ze horrek uste dut lasaitzen duela jendea da esente. Atzekoak ez entzutea zer esaten ari zaren... Bai, eta- laguntzen du. Eta Eta jarrera ematen dizu ere, anonimotasun puntu bat, gero komiko ateratzen denean, ez zaude oso... eta volumen batean hizketan aritu bazara, horrela, ze hori beharrean aritu bazara, bueno, gero jongo gara, ez dakit, Ja. Ostia, ja, badago hor tensio puntu bat, edo solemnidade bat, Bai. eta nik oso argi neukan, eta behin zuait urrutxaga ikusi nuen antzokizarrean, eta tipo atera zen, ja, sartu ginen antzokira, musikarik ez zegoen, gu isilik, eta batean atera zen da esan, ostia gurru, jode, zekao, da, zerotik, TED Talk. zerotik astea, eta esan, nik zerotik ez dut hasi nahi, nik aldela, egon da batez ere da, zarata, Bai. eta jendea hizketan lasai. Gero horrek ere kontraste ematen du. Osea, zu ateratzen zarenan isildu behar dira, eta badute kontzientzia, ostia, orain arte, oiukago naiz... Hori, baina lasai nago, Bai. eta sortu da bestelago giro bat, ez? Eta nekatutaken playlist bat zen, horrela asko uste dizkien, abesti solteekin eta gero hartu nion pixka bat paketea, hit asko, horrelako estilo horretako zerrenda bat egiteari, nahiagut, jarri Tonu bat ez jarri talde eta- bat, bai. Eta leitzako bazetxean nahi ez egin nuen hori itoizen musikarekin, ze harrapatu nahi duen oso fuerte gara hartan, eta izan zen, emanaldi hasi aurretik, itoiz, full itoiz, dena itoiz. Eta asko guztu ditzaidan hori. Eta zen, nahi dut horrelako zerbait egin, zer iruditzen zait, da, txorakeria baita ere, baina... Baina laguntzen du, Bai, nik uste dut badela, eta niretzako da dotoreagoa. Hitak jartzen aritu beharrean, Bai. orain bestea, orain ez Bestela gainera dakizat, dakizu- bai. DJ puntu bat Bai. horrela ezkontzetan, gora. Hori beharrean, Ez gainera dirudiena da, ez dakizu komikoak jarri duen, salak, irratia den... Hori, baina sortu daia
giro bat, eta gero daukagu zehaztuta abesti bat, etxaiak agurtzen izena duen abestia. Noski. Abesti hau bukautakoan, ja... Gainera badago diska berrian itoitzen nahi izan daiteken abesti bat. Bai, Tatxers oso itoizera. Eta sartzeko abestia, da itoitzen abesti baten zati bat. Bai. Osea, esan dago, zuk zure zati hau gautagoan gaur. Bai. Antxote diria, pam, hor 12, 13, 14 segundoko horrela jingle moduko dago. Hostia, hori ez nuen entzun. Bai, itoitzen abestia. Hostia. Oso bai. Bai. Nik, bueno, ordu bat... Bainatzeko ordu bat estreñatuko. Ordu bat prestatzen ari naiz. Irrikitan gaude. Estreñatzeko den edo ez, baina ez dakit zer egingo dudan, ez dago materialik, baina playlist bat badut dagoeneko, eta nik uste nahiko aproposa dela, bajonerillo, tal, jena prestatzeko. Kao, bai, Agian idazten lagunduko ditorrek, playlist horrek. Bai, begira, izan daiteke hori. Bai, eta ja, hori, esan duzu, ez dut jarriko Caribe Mix, zegero datorrena ez da zehazki Caribe Mixen energia. Bai, Edo kontraste oso handia bilatu, baina... Sartzeko horrelako zerbait igual erabili gaiteke ere. Daft Punk, ez? Wow! Deban bezala. Ez, baina hori ondo dago. Bai, hori ere zaintzea... Bai, guztia. Bai. Hau zen, ezakit gehitzeko galderari buruatzen zaizun, horrela... Zer jakin nahi duzu, beste komikoi batzuei buruz? Zer jakin nahi du nik? Ja, zerrenda hontan, ez? Bai, joan nahi dut gehitzen, baina gehienak guduanen daude. Hor ere egiten duen galdera bat, kopiatuko dut, gero agian moztuko dut, baina edozein komikori txiste bat lapurtzeko aukera izango bat zenu, eta inorkezaki hori ez dela zurea da, besteak altzen du, zein hartuko zenuke? Nik uste dut Luis Ikeiren 2017 txistea, ze urtetan bizi gara, esaten du, erlijio guztia dira balekoak eta bar, baina kristautasunak irabazi zuen. Kristautasunak irabazi zuen, bestela ze urtetan bizi gara, 2017an. Zer da hori? 2017 urte, noiztik, since Christ! Egin da dator. Osa, txistea dagoeneko egin da dator. Osea, iruditu nintzaidan txiste absolutoa nolabait. Ze, ez da, Euskal Herriko jendeak ulertuko du txiste hau, ez da, mundu puta guztiak, eske mundu guzti, da, universala, ze mailataraino den universala txiste hori. Eta liberan, hor dago, ez da gauza bat oso rebuskatua edo bilatu beharra dukazu ez dakize esan nahi, da gero horren arabera, ez. Pam, zure aurpegian, pam, txiste hori, eta esaten, eta musulmanak ari dira aldarrikatzen, 2017an kristau guztiak akabatuko dituztela. 2017an. Ostia, hori ikusi nuen da izan zen. Guztiok dakigun zerbaitekin, hor dago, nola ez dut egin hau. Nola ez dut egin hau, adibidez, horregatik izan zen potentean izako, enekinik egiterik bazegoenik ere. Osea, nire buruan, eta horregatik izan zen, ate asko zabaltzeko modu bat hori. Horra sartu gaitezke, hori egin daiteke, enuen planteatu ere egiten, hori egin zitekenik. Eta orduan, asmoa horrelako gauzen atzetik abiatzea, gero... Baituzu batzuk, Lortu, ezakit, baina... La Sociedad de la Niberen adibidez, ikuspegi hori gustatzen zait, da bada nahiko nire buruan edo bazen, pelikula jende asko ikusi du, badago hor kode bat nahiko universala dena, edo... Gustatu era hortako materiala gustatzen zait. Ostia, ze hona. Gero, tartean sartu behar dira bestelako zera batzuk ere, sartzen ditu, jendeak barra egiten delako, txalo, jiji, jaja, eta beste, astakeriren bat, jo, baina gustatu, da... Helburua hori da. Bai, eta gero asko parodiatzen da hori ere, ez da, komikoaren, eske daukat observazio bat inork egin ez duena, eta eske niri gustatzen zaidana hori da. Bai. Lanaren zati handi bat hori da. Horrek eragitei niri, ostia ze hona hau, jode. Erreakzio honenak horiek izaten dituzten. Uste dut da ez, bai. Eta nik galdetuko nuke, nola kudeatzen dituzun harremanak beste komikoekin. Ze esaterako niri, gertatu zait, nekatutaketik ona, alde nabarmenetako bat, eta oso pozinago, Aurreko estrenatu nuenean zen, ni bakarrik,
nire movida, eta batean sortu da, garai oso eferorescentea euskal estenan, ezakit zer. Nik uste horrek baimen eman digula askori ikusteko egin daitekela. Ze orain arte igual, estenarik ez zegoen, baina estena beharrik ere zen somatzen. Jendeak ez zuen, ez zegoen eskaintzarik, ez zegoen eskaerarik, baina ikusterakoan zegoela eta jendeak ikusten zuela batez ere, nik uste batzuk sartu garela horregatik. Ni behintzat bai. Zenik gazteleraz egiten nuen, baina euskeraz oraindik ikusten nuen pixkat zail, ez nintzen ausartzen. Hori da, jendea animatu izana arrazoi bategatik edo beste bategatik, baina horren ondorioz, tokatu zait orain, komikoekin batera konbibentzia hori, eta joatea igual 4-5 komiko elkarrekin, eta sortzen dira askotan konparazioak, eta ordura arte tensiorik batere eragite dezidan zerbait, batean, ostia, eta nik gestionatu behar izan du nolabait hori. Ze batzutan, igual niri ez zaitagin ondo joan, eta badakit horren gainetik batez ere dagoela kamaraderia handia gure artean, edo batzuen artean igual gehiago, edo afinidade kontua, edo ez da. Baina, ostia, da landu beharreko zerbait, Bai, berez dagoelako estena bat, baina ez da, estena da pertsona aske gozatutako zerbait, orduan hor ez dago lantalde bat, ez dago egiturarik, ez dago ezer, orduan hor ere... Baina joatea emanaldi batera eta... zu bakarrik bazoaz, ni nago hemen. Bai. Joan gara 5. Ordena erabakitza ere, hostia. Ze lehenengoak beti hemen, behintzat. Jan beharra dago. Madrilen batzutan lehenengoa izan da ere ongiatera daiteke. Baina hemen oraindik hasierak hotzak direla, erabaki hori zaila da. Egingo dizut konfesio bat gainera. Lehen nire buruan ez zeuden kezka batzuk, nik pentsatu dut adibidez, Beñat Iturberi gustatuko zaio hau. Benetan, Benetan. Eta gero da izaeren araberakoa, eta batzuk igual daukate konfiantza handiagoa, eta ni honekin noa aurrera, baina ni batean sentitu dut, ostia, elkartu gara hemen, eta hori ondo dago, baina aldi berean, beste ahots toksikoago batek edo, pixka bat behartu nago horrela, aprobazio bilaketa batera edo gustatzen ote zaio hau, ai ama, kezka batzuk, eta orain arte... Publikoari buruz esan dugun guztia, ez da beste komiko batzuekin betetzen. Hori da. Batzutan publikoak barre egin du, baina voltatzen zara eta inork ez badizu ezer esaten, Bai, geratzen zara horrela, ez? Ja, nire ere gertatzen zait. Bai, kudeatu beharreko zerbait da hori ere, eta batez ere sentitzen duana, deno daukagu esposizio maila hori, eta deno daukagu erronka hori jendeari barre egin araztea, eta oso zaila eta askotan da, oso gogorra, eta horrek elkartzen gaitu nolabait, animo, baina, ostia, taldean ibiltzearen kontua ere, bada, tardoden egoak, eta batek ze komentari egin duen, eta besteak ze esan, eta, ostia, hori bada... Orain arte, inoiz kudeatu behar izan ez dudan zerbait, eta baten esatea, karo. Karo, hori desberdina da, bai. Ni beti hasi naiz pixkat hortik, inoiz ez dute zer bakarrik egin, orduan beti izan da... Beti bilizara hor, bai. Taldean. Eta oituago nago horretara, eta ez da horren besteko... Izan baina, zuk nola kudeatu duzu orduan? Galdera zuri eginda? Bai, izan da pixka lasaitzen ikastea edo. Zekao, badira nahi gabere ateratzen zaizkizun pulsio batzuk edo oso itxusia direnak. Eta horietako imaginatu ze zatarra, ez? Joan emanaldi batera eta astea konparatzen, egin du, honeko beto edo, kerrago edo. Eta zuk ez duzu hori pentsatu nahi. Baina atera egiten zaizu. Bai. Ze baude hor, deno dauzkago miseria batzuk, eta hori datorren jendeak asko egiten du. Gure artean nahi ez dugu esaten, eta nisaiatzen nahi sortan ez pentsatzen, ez edako importa. Baina lagun bat datorrenean bueltan, beti, hau hobeto, bestea. Ez eta ala, ez gustatu, eskatu gabe. Ez dut jakin nahi. Hori da. Gainera ez du sinisten, ze beti ni naiz onena, guztientzat. Bai ez? Eta zutan ez, honek asko oso begin du, bueno, bai, baina zu eta, bale, gezurratzen. Harrapatu duzu, hortan. Hortan nire, horri buelta eman, eta jabetzea, noski, hemen gaude batez ere elkar laguntzeko, eta nik zuri irena esaten izunez. Ostia, baina, gustatu gaitzaiak, igual, zuk eman zure iritzia baita ere,
ea ze forma emango zenioken honi, edo, eta batez ere, kamaraderi hortan oinarritzea, eta gehiago jotzea, Bai, lasai egotera. babes hori bilatzera, ez? Bai, nik bidali nizunean ere pentsatu nuen hostia igual. Ze galetu zenidan orokorrean zer moduz, tal, eta esan egitura aldetik bideian euskan, eta pasan izkizun, eta esan hostia igual gaizki hartuko du, igual me pasau. Nola ba, baina... ez da kontrakoa, ze berez hain bakartiaen kontu batean, gainera oraindik gehiago izten bazara, eta... Gainera eduki behar duzuzuk ardura publikoaren erantzuna deszifratzeko eta jakiteko zergatik izan den, eta askotan publikoan dagoen norbait. Eta badago aldi berean, orgullo puntu hori edo hau nik egin dut, eta da nire lan eta zer, baina hori mugatzailea izan baino, bainat, zer usteizu hau, nola egingo dugu, eta gero ikuste duzu Maile Garziak ere Ignasirekin nola egin zuen, eta edizio lan hori edo nola egon zen, eta topiko bat, baina, bilatu beharren hemen kontrakotasunak, gainera, bilatzea babesa eta elkarlana, eta esan, zer usteizu hau, eta beti dakizu gainera ari garela, asmo honenekin, eta era goxoenean elkar hartuta, eta guzti hori ongi ateratzen bat zaizkigu, osea, bati ongi ateratzen bat zaio errezago da beste ateratzea, eta Madrilen ulertu dezaket igual kompetitibitate puntu hori, ze hor industria dago, hemen. Osea, azkenean... Kompetitu zergatik, ez? Hilabete honetan ez naute deitu ez dakit nor. Bai, datorren hilabetean nor deituko dute, berriz egin nahi badute. Absurdoa. Eta... Ez da, kenduzu ni sartzeko, kabitzen gara denok. 8 minutu egiteko, guztiok egin dezakegu, eta 2 ordutan bukatu dugu. Bai, hor... Ea Miguel Campos exceso dizu, horri buruz. Karo, hor kontrakoa. Hombre, Madrid. Bai. Baina, eskerrik asko. Etortzeagatik. Plazer bat, benetan, Eta, ez dakit noiz aterako den, baina promoziorik egin nahi baduzu, ez dakit... Eman aldiak eta... Bueno, Instagramen daude. Antxontelleria.eus, orain webgunea daukat. daukat. Dominio eta... Sekulakoa. Eta egin nuen webgunea, ze irutik zaidan, askoz praktikoagoa dela. Eta sarrera guztiak hor jarri. Gainera norbaitek ez badaki begiratzeko... Hor dauka. Bai. Zer, bestela jendeak egiten... Googleen izena jarrita gertzen da. Idatzi. Antione, sarrera, no. Eta sentite duzu agobio bat, igual jendea ez da etorriko ez ditulako aurkitzen sarrera. Hemen daude sarrerak. Horrek, orain eragin didan beste arazoa, esan beharra daugadala, webgunea daugadala, eta ematik lotxa bezala. Benetan, behartu naute. Sarrerak non, eta nire webgunean. Nire webgunean, antxotegiria.eus, begiratu hor. Eta izan dituzela atal gehiago, bainat. Bai. Beste bat behintzat egongo da. Kusi nahi dut Asier K. nik hemen, Zerbait grabatzen duenean, eta grabatuko du. Kau, baldintza da, grabatu behar duzula, eta horri... Hitz egin genuen hasiera batean, bakarrik euskal estenan egiten, baina nik uste oraindik goiz dela, berez ezagolako. Osea, helburua da prozesuari buruz hitz egitea, eta bukatuta dagoen zerbaiti buruz, orduan nekatutak dagoeneko igota dago, eta gehiago ukitu behar, orduan hori produktu final bat bada, bukatuta dago, orduan horri buruz hitz egitea erratzagoa da. Euskal komikoek beraz badakizue grabatu. Hori da, grabatu, gauzak itxi, igo, eta filmin o YouTube o... Hori. Bai. Eta ingo dugu. Fijo. Sortzen ari da, eta sortuko da, eta... Seguro. Eta hitz egingo dugu, kenduko dugu, grazia. Ea non dauden humorearen mugak, eta hori guztia. Hori... Gizon batek, emakume bati buruzko txista bat egin dezake. Honekin bukatuko dugu. 2 ordu.